Arratsalde on denoi, laurak eta 2 minutu direnen hasiko gara irailei dagokion osoko bilkura honekin, eta edozein kasutan gai zerrenari aurre egin baino lehen iragarki txiki bat, izatez astelehen honetan bozeramaileen batzordearen batzarra eduki genuen, eta bertan onetsi egin zen denok dakigun moduan adierazpen bat, hain zuzen ere emakumeen eta umeen esplotazioaren eta trafikoaren aurkako nazioarteko egunari buruz, eta adostu genuen bertan ere gaurko gai zerrendan premiazko bide horren bitartez sartzeko. Beraz, mozio eta interpelazioen esparruan sartu baino lehen, ekingo diogu aurre helburu honi, bozkatuko dugu premiazkotasuna eta horrela ikusten baldin bada sartuko genuke azken puntu bezala mozio eta interpelazioetan sartu baino lehen adierazpen instituzional hori. Beraz, iragarki hori eginez eta beste bat bete egiten duan moduan, tenemos a disposición de los vecinos y vecinas que nos acompañan. Gurekin ditugun auzotarrek badute interpretazio zerbitzu bat behar duenarentzat. Eta horretarako badaude sarreran entzungailuak. Beraz, lehenengo puntuarekin, 182. puntuarekin, Getxoko Udalbatzak 2016ko uztailaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamenarekin, idazkari jauna. Inork ez du aldaketarik egiteko proposamenik aurkeztu, beraz, inork ez baldin badu ezer eskatzen, ezer esaten, onetxitzat emango genuke, eta lehendakaritza eta gizarte zerbitzuetan sartu, 183. puntuan, Nerea Guijarrubia García Andrea, EH Bilduren aldetik udal honetako zinegotzi karguaz jabearesteko proposamena dekogu. Beraz, nik eskatuko nioke Nerea Guijarrubiari hurbiltzeko jabetza hori hartu beharko du idazkarian aurrean. Bai, idazkari jauna. Nerea Guijarrubia Andreak bete egin du ondare ondasunen eta interesen aitorpenak, eta orain hauteskunde erregimen orokorreko lege organikoaren 108 artikuloaren arabera, hautetziek karguaz jabetzeko konstituzioari zin egin edo men egin beharko diote. Horretarako, legez esarritako zin edo aginduen formula irakurriko dut, 1979ko apilaren 5. errege dekretuak aurre ikusitakoa. Zin da gizu edo agintzen duzu zure kontzientzia eta ohorearen izenean Getxoko udaleko zinegotzi ardura den egin beharrak zintzoki beteko dituzula, erregari leial izanik eta konstituzioa bete eta bete araziko dozula estatuko funtsezko araua delako. Parkatu, mikrofono, bai. Bestela ez da... Lege arrotzak alaginduta hitza ematen dut. Eta Getxo eta Euskal Herriko Errepublika Feminista Euskaldun duin eta askearen alde lan egingo dudala agintzen dotzat herriari. Bai, gauza bakarrik gure aldetik, nire aldetik Nerea, gure ongietorria emateko, jakin baki udalan egon zarea lanean legealdi honetan, orain erantzukizun gehiagorekin nolabait ezateko, eta gure desiorik honenak noski Getxostar guztien alde lan egiteko helburu horretan. Mila esker. Orain batzordearen proposamena da, udaltzitargi honetako zinegotzi karguak Nerea Guijarrubia García Andrea jabearaztea EH Bilduko apera, udaltalde horretara berera erantzita dagoela. Bigarrena, Nerea Guijarrubia García Andrea tokiko erakunde autonomoen artezkaritza kontseiluetan eta informazio batzorde hauetan sartuko da Arantza Gutierrez Paz Andrearen ordez. Hirigintza obra eta zerbitzuen eta ingurumenaren informazio batzordean titular bezala. Ogasun kontu ekonomia sustapen gizabaliabide gazteria eta euskarako informazio batzordea titular bezala. Lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen informazio batzordea titular bezala. Jesusen Bihotzaren udal egoitzako tokiko erakunde autonomaren artezkaritza batzordea titular bezala. Kulturetxeko tokiko erakunde autonomaren artezkaritza batzordea titular bezala. Musika eskolako tokiko erakunde autonomaren artezkaritza batzordea ordezko bezala. Getxo Kiroleko tokiko erakunde autonomaren artezkaritza batzordea ordezko bezala. Bosketara joan beharko dugu beraz. Bai, proposamenaren alde. Hau batez, onetsita geratzen da beraz.
Eta urrengo puntura pasatzen gara, eta 84. puntuan ondorengo informazio batzordeak osaeraren aldetik aldarazteko proposamena Bildu talde politikoari dagokionez, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuetakoa, ogasun kontu ekonomia sustapen, giza baliabide gazteria eta euskarakoa, eta hirigintza obra eta zerbitzu eta ingurumenekoa. Iaskari hona. Batzordearen proposamen hau da, ondorengo aipatzen diren informazio batzorde iraunkorrak osaeraren aldetik aldarazteko proposamena Bildu talde politikoari dagokionez. Hor agertzen dira ja proposamen zehatzak talde bakoitzena eta erakunde bakoitzena. Beraz, proposamenen bozketara pasatuko gara, proposamenaren alde. Aho batez, onetsita. Beraz, urrengo puntura pasatzen gara. 185. puntuan Andres Iasi Musika Eskola tokiko erakunde autonomoko artekaritza kontseilua osatzen duten kideak aldatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, Bildu taldeari dagokionez Andres Iasi Musika Eskola tokiko erakunde autonomoaren artekaritza kontseiluaren osaera aldatzea. Ondorioz talde horretako zinegotzien dagokionez honela osatuta geratuko da kontseilua. Titularra Maite Arraiza Aramendia, Ibon Rodríguez Larrinaga, Oier Iturralde Fernández. Eta ordezkoan Nerea Guijarrubia García. Beraz, inork ez baldin baditza eskatzen, zuzenean bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde. Aho batez, onetsita. Eta urrengo puntura pasatzen gara, kasunetan ogasuna kontuak, ekonomia sustapena giza baliabideak, hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan, 186. puntuan hainbat dekreturen berri ematea transferentzien bidez aurrekontu aldatzeari buruzkoak. Eskari hona. Batzordearen proposamena hau da, transferentzien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu ez jakitu geratzea eta bertzan zerrendatzen dire dekretuak. Inork ez baldin badutza eskatzen, urrengo pasatzen gara, eta 87. puntuan, 2 dekreturen berri ematea kreditua hartuko iso hitza. Bale, mila esker. Santiago Sainz. Eskerrik asko, arrastion danoi. Bueno, desde Ciudadanos en este... Ciudadanos taldetik puntu honi dagokionez zera esan nahi dugu. Guk uste dugu kreditu transferentziak bi jardun bide hauetako interesgarria direla gure hiriarentzat. Alde batetik euskera jardunak onartzea eta turismo sustapena. Baina hala ere hau ezin da dozion presioaren truke egin. Euskerari dagokionez adibidez. Guk uste dugu hemen planifikazio txar bat dagola diru publikoari dagokionez. Eta hau esaten dut izan ere diru hori guztiona da. Diru hori erabiltziteken behar handitarako adibidez, helburu sozialetarako. Eta ez gainera PNV-ek eta PSek esan nahi duten egin nahi duten bezala argitaralpenak egiteko, hau da, panfleto modukoak, aldizkariak eta horrelakoak. Nik uste dut hasierako partidak bazituela gure ustez diru funts nahiko zabalak. Eta orain are gehiago zabaltzea uste dugu ez dela egokia. Urte sasoi honetan gainera. Bestalde, familiak euskera ikasteko dauzkaten laguntzak 187an bakarrik erabili da. Eta Bildu gainera partida hori 110an zabaldu zuen. Eta zergatik euskera ikasteko diru laguntzak gehiago ematen dituela esateko bidea izateko bakarrik, hau da argazkian ondo ateratzeko, horretarako bakarrik. Eta uste dugu gainera ez dela beharrezkoa eta hauteskundei begira egindakoa dela. Izan ere aurrekontuak duela osoko bilkura batzuk onartu ziren eta egia esateko etzaigu gustatzen transferentzia hau modu honetan egin izana, zeuden beste lehentasu batzuk herri honetan. Eta, bitxia da nola zertara bideratzen diren gainera, lehen esan bezala publizitatea egitera. Haiek adibidez batzordean ez zuten deus esan, beri defendatzen dituzte politika publikoak, eta baina ez zuten esan, hor soberakin hori partida horretara bideratu zutela, esan ordez, gero beste politika publiko batzuetara bideratu omen zuten. Eta ez dakit nola ez zuten ezer esan. Badirudi amore ematen ari direla.
transferentzi hau PNV-ek eta alderdi sozialistek transferentzia hau egitea ezer esan gabe egiten uzten ari dira, beraz, konplizeak dira. Turismo sustapenari dagokionez. Uste dugu, soberakina hemen ere udalak badu programa bat tokiko enpresarioei laguntzeko eta informazioa emateko horretara bideratuko genuke guk uste dugu hori garrantzi handiagokoa dela batez ere langabezia datuak ikusita. Beraz uste dugu badirela beste lehentasu batzuk diru funtsa handiagoak behar dituzketenak. Hori esan da, gu puntu honetan ez daukagu beste ekarpenik, mila esker guztioi. Ignacio Uriarte. Bai, arratsalde guztioi. Katia Ana, eskerrik asko. Bueno, la verdad es que toca admitir que me sorprende. Bueno, onartu beharra dut, harrituta utzi nauela hitzartze honek, ez diot zentzu handirik aurkitzen. Parte hartzearen lehen zatian, Ciudadanoseko kideak esan duena, hori azalduta zegoen dagoeneko informazio batzordean, zezuk galdera egin zenuen, erantzun genizun, eta esan zenuen orduan zalantzak argituta geratu zitzaizkizula, baina hala ere ona ekarri duzu hau. Esan genizun orduan ere, zaila da, diru laguntzetan zenbat erabiliko den asmatzea. Hemen soberakin bat egonda eta soberakin hori alor bereko beste helburu batzuetara bideratu zen. Baina helburu horiek, nolabait antzekoak ziren. Alorra antzekoa zen, euskeraren alorra da bi kasuetan ere. Eta uste dut horri babesa eman zioten alderdiek ez zutela eragozpenik agertu. Eta beste atala, enpleguarena ez ditut ulertzen esan dituzunak, baina 7.000 euroko partida horrekin. Soberakin hori da egon da, 7.000 eurotakoa. Eta zuk kontratu bat esleitzen duzunean, edo proiektu bat aurrera ateratzen duzunean, beti ez da asmatzen diru kantitatearekin, ze aurre kontu bat egiten da lehenago. Batzuetan urteak aurrera ginala, beharrezkoa izaten da, aurre kontua gora doitzea, eta hala gertatu da, adibidez, turismo bulegorako euskarri grafikoetara hori eginda, ez da? Iaz, 150an hasi zen partida hori, aurten ere maila horretan mantentzen ari da, eta hor zegoen kontratu hori, babes handiagoaren beharrean zegoen, eta hala eginda, 7.000 euro horiek horretara bideratu dira. Zaila da, kantitate zehatzarekin asmatzea, eta egin duguna da, beste partida batetik hartu, soberan zegoelako, eta beste horretara transferitu dugu, baina oso gauza sinplea izan da. Beste alde batetik, hori da esplikazioa. 11.000 euroko partida bat, eta beste bat 7.000 eurotakoa da. Eta, eguneroko kudeaketaren jardunean oso errez esplikatzen da transferentzia horren arrazoia. Kasu batzuetan, partida guztia ez da konsumitzen, eta orduan, soberakin hori, urte horretan bertan gastatzera bideratzen da, alor horren barruan, eta antzeko helburuetarako beste partida bati eransten zaio. Ez dauka beste misteriorik. Eta horietako bat gainera, informazio batzordean galdetu zenuen eta eman genizun esplikazioa. Besteari buruz ez zenuen ezer esan. Ibon Rodríguez? Egia esateko ez genukan puntu honetan itxegiteko inolako asmori, baina ez dakigu honendik Santiago enteratu den hauteskundeak igandean izan ziela eta ez orain. Ez dugu ulertzen egin duen interbentzioa. Ulertzen dugu Euskarak bera esaten duen garrantzitsua dela, baina Euskararekiko bere alderdia duen jarrera ulertzen dugu eta, ulertu ezaguna dela. Akin dezala guz egituko dugula Euskararen aldeko dirua sartzen alden neurrian oraindik beharrezkoa dalako. Diru laguntzetan Euskalgintza babesteko edadena dalakoa. Eta gero eskerrak pleno honetan ikusiko direla baitare alderdi bakoitzak herri honen lehentasunen inguruan
zer nolako gauzei ematen dien lehentasuna, baina horretarako igual denbora pasatu beharko da apurtxo bat. Eskerrik asko. Santiago Sainz. En primer lugar, Bueno, lehenik eta behin, zer argitu nahi dut? lo que se nos explicó Ignacio, en la comisión era que batzordean esplikatu zitzaiguna izan zen mintza talde programa batera bideratuko zela, eta ez publizitatea, propaganda eta panfletuak egiteko izango zela. Ze bestela ez nintzen hemen osoko bilkuran hau esaten egongo. Beste alde batetik, esan nahiko nuke, bai, turismoan zenbaki onak ditugula gaurko egunean, baina getxoren arazo, getxokoa du arazo handi bat. Getxora, gurutzontzietan etortzen diren milaka turista hoiek hiriko beste puntuetatik urrun gelditzen direla, eta arazo hori nolabait konpondu egin behar dela. Geltoki hori hiriaren alderago, hurbilago ekarri behar dela, eta horregatik guk etorkizun hurbilean neurri batzuk proposatuko ditugu. Bestalde, Ibon, gure taldearen jarrera oso argia da, eta gure egitaraua irakurri baduzu, jakingo zenuke, guk euskararen alde gaude eta hirueletasunaren alde eskoletan. Guk proposatu genuen udal langileek euskara ikasteko orduan beste langileen eskubide berberak izatea proposatu genuen, adibidez, eta ona ekarri genuen osoko bilkura honetaran, eta zuek gainera aldeko bozka eman zenioten. Beraz, gure taldeak euskararen alde daukan jarrera uste dut oso argi dagola. Eta euskarari dagokionez, hasierako partidak, alderdi sozialistak eta jeltzaleek aurkeztu zuten partida hori aski zela. Ze gaurko egunean partida osoaren 87 erabili da, eta gainerakoa, bazuk gainera gizendu egin dezue partida hori, eta beste helburu batzuetarako erabiltzen ari zarete, beraz, etzen beharrezkoa hainbestekoa, eta ez guri bota arpegira ez daukagula euskararen aldeko jarrera, ze ez da hala. Eta gu ez gaude ados transferentzi honekin, honela egitearekin. Mila esker guztioi. Ignacio Uriarte. Bueno, yo... Bueno, nik uste dut gaiak ez duela askotarako ematen, baina behar badazuk 3. txanda ere baliatuko dezu, eta berriz ere erantzun beharko dizut, baina uste dut gaia ez dela hainbestetarako, baina lusatzen baduzu, nik erantzun egin beharko dizut. Bueno, honela, ez esan honela egitea etzaizula gustatzen, transferentzia modu egokian egin da. Udal honetan egiten diren transferentzia guztiak bezala. Eta gero, 11.000 euro horiek ez doaz propaganda egitera, eta alor horretako ardura duen ezinegotziak esan bezala, eta batzordean galdera egiteko aukera izan zenuen, eta erantzun genizun, ez dijoa propagandarako, euskararen sustapenerako doa, eta esplikatu zitzaizun, lehen arrakasta izan zuen egitarau bat bazela, eta hori indartzeko zela partida hori, mintzataldearen kontua. Ez dakit zergatik diozun propaganda, behar bada, partidaren azpiatal batean ikusiko zenuen hori, baina hau bideratzen dugu sustapena egiteko. Baina hori, kontabilitate araudiak ezartzen duelako agertuko da, behar bada, azpitalde hori. Baina hori guztia azaldu zitzaizun, ez dakit zergatik eman behar diogun hainbeste buelta kontu honi. Dagoeneko azaldu zitzaizun. Hori, behar bada, foru araudiak kontabilitateari dagokionez ezartzen duelako azpitalderen batean propaganda edo antzeko zerbait. Behar bada horregatik ikusi zenuen, baina horrela da. Bueno, egin horrengo puntura pasatuko gaineteke, izatez puntu hau berri baten emateari dagokio, behaz, ez dago boskatzerik. 187. puntuan bi dekreturen berri ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoak, idazkari jauna. Batzordearen proposamena da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretu hauek jakintzat ematea. 3.672.2016, 426.000 euroko
zenbatekoarekin, lanbide 2016-2017. Eta 3.886-2016 zenbakidun dekretuan, 3.646,24 eurokoa, administrazioa espedientean digitalizazioa, lanbide 2016. Iñaki Morortu. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, sobre esta ayuda de 236.000 euroko partida horri dagokionez lanbiderentzat, oso ondo dagoela iruditzen zaigu, baina, ñabardura bat uste dugu, iaz ezitzaiola nahikoa publizitate eman, eta auzokide desientek deitu ziguten guri behintzat, esanez ez dagoela oso argi nola eskuratu zezaketen horrelako laguntzaren bat. Adibidez, Getxoko langabeen taldeak. Eta guk nahi genuke aurten, akats bera ez egitea, eta mesedez, informazio argiagoa ematea horrelako talde, sindikatu eta bestelakoei, mila esker. Bai, bueno, yo no sé si... Ez dakitia sakatxik egin ote genuen, baina aurten behintzat, oso berriki egina denez, informazioa eman dezakete lan gabeen asanbladakin bildu gera, pasadan ostiralean adibidez, eta hor esplikazio eman genien, lehen ere eman genien, hor eskaera bat egin ziguten, esan ziguten hainbat lerro zeudela, eta horietako bat zela, udalak kontratazio zuzen bidez, kualifikazio basuko pertsonala kontratatzeko. Eta horretaz ere eman genien informazioa. Eta eman genien informazioa horrelako kontratazioak egin dezaketen enpresei ere zuzenean ematen diegu enpresa horiei informazio hori. Horiek izaten dute zailtasun handiena, lerro horietarako, baina azalpen bat ematen diegu, nola egin dezaketen, behar bada hor dagoen hutsune horretara heltzeko. Behar bada, noiz bat ekixaren bat agertu dutela, ez zutela oso ondo ulertzen informazio guztia, eta saiatu ginen esplikazioak indartzen. Uste dut, iaz ez genuela akatsik egin, hori, horretan indarra jarri genuela informazio hori mundu guztiari helarazten. Eta, hala ere argi utzi nahi dut, diru laguntza horiek guztiz ematen direla, eta eskaera nahikoa badagola, eta informazio nahikoa ematen dela, eta ez dela gelditu dirurik banatu gabe. Beraz, mozio eta interpelazioen esparruan sartuz, arrazioa dekozu, hor pendientea geneuzkan, astelehen honetan honetzitako adierazpen instituzionalaren sartzea gai zerrendan. Beraz, ekingo diogu aurre premiazko tasunari, ez dakite idazkari jauna lehenengo idatzi edo irakurri behar dugun adierazpena, ez premiazko tasuna boskatu. Premiazkotasunari dagokionez, bakarrik asaltzea, azken batean bozeramaen batzorde astelehenan nintzela, beraz, osoko bilkuraren gai zerrenda eginda eta komunikatua zegoenean, eta beraz, uste dugu justifikatuta dagoela, baina, edozein kasutan ere, jakin bakizue boskatu behar dela, beraz, premiazkotasunaren alde, hau batez honetzita, eta beraz, ekingo diogu adierazpen instituzionalari ekingo diogu bere irakurtzeari. Erabakiaren emakumeen eta umeen esplotazioaren eta trafikoaren aurkako nazioarteko eguna. Eskari jauna. Bozeramaileen batzordea 2016ko irailaren 26ko bileran adostatutako erakundaren adierazpena hau da. Pertsonen trafikoaren aurkako koalizioaren mundu biltzarrak irailaren 23a izendatu zuen sexu esplotazioaren eta pertsonen salerosketaren aurkako nazioarteko eguna. Emakumeen biltzarrekin koordinatuta egin zuen hori, Bangladeseko Dhaka hirian 1989ko urtarrilean egin zena. Pertsonen salerosketa giza eskubideen aurkako eraso larria da, eta zenbait modalitate dauzka. Esplotazio sexuala, lan esplotazioa, derrigortutako lanak, organoen trafikoa eta abar. Aldaera horitatik sexu esplotazioari lotutakoa daugariena, eta biktimarik gehienak emakumeak eta neskatilak dira. Botere publikoen betebeharra da krimena jasartzea eta delitua prebenitzea, baina baita eskaeraren aurka aritzea ere. Eztabaida ezina baita eskaerarik gabe ez litzatekeela pertsonen salerosketarik egongo.
Gainera, hainbat elkarte eta pertsona arlo honetan egiten ari diren lan eskerga azpimarratu nahi genuke. Ziur gaude beraien lana eta ahalegina funtsezkoa direla gizarte justuago bat lortzeko, askatasuna eta berdintasuna oinarri dituena. Getxoko udalak konpromiso hartzen du salaketa eta kontzientzia sortzeko kanpainak egiteko, pertsonen saleresketaren arazoaren berri emateko helburuarekin. Gainera, lankidetza eta nazioarteko koordinazio handiagoak eskatuz, horrelako ekintzak zigortzeko, prebenitzeko eta biktimak babesteko dauden neurri eta mekanismoak bai araugintzakoak bai instituzionalak erabiliz. Beraz, berri mate hori egina dago eta sartzen gara mozioak eta interpelazioen esparruan, 188. puntuaren zuzen, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Poligono Gorrian kultura aiziako zentroa sortaraztea. Barkatu? Iñaki Gamero? Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Poligono Gorrian kultura aiziako zentroa sorraraztea. Poligono Gorria deritzona, Algortako oso auzo garrantzitsua da. Bertan, udal zerbitzu eta prestazioak behar dituzten herritar ugari bizi dira, udalerriko gainerako auzoetan gertatzen den bezala. Baina, errealitatea hau da, udal zerbitzuen eskaintza dela eta guztiz baztertuta dago. Ez dezagun ahaztu Zubileta getxotar ugari bizi diren auzoa dela. Alderdi Popularrak uste du gauza hobea merezi dutela, eta auzoari duintasuna eman nahi diogu. Auzokide askoren kesa, ideia, iradokizun eta ekarpen ugari jaso ditugu. Eremu hori hobetu dezaketenak. Horietako bat eskaera zaharra da, auzoarentzako aisialdi eta kultura eskaintza sortzea. Zubietako Poligono Gorriko eraikinerako salgai eta abandonatuta dagoena proiektua proposatu nahi dugu. Proposamen hau bete eta hobe daiteke. Gure aldetik, Zubietako auzokideen aldetik, baita gainerako alderdien eta lagundu nahi duten guztien aldetik ere. Gure ekimenak Poligono Gorriaren eraikinaren 430 metro karratuak aprobetxatu nahi ditu, egun salgai eta abandonatua dagoena. PPren proiektua eraikin horretan elementu hauek jartzean datza. Arretarako udal bulegoa goizeko eta arratsaldeko ordutegiarekin. Bertan, auzokideek udalarekin egin beharreko izapide guztiak egin ahal izango dituzte, hala nola idazkiak erregistratzea, erroldatze volanteak, ziurtagiriak, zergak helbideratzea, udal informazioa eta bar. Aisialdirako eta gozatzeko gunea, erabiltzaileek leku hori lasai erabili ahal izateko. Kultura gunea, ordenagailu eta irakurketa gela, mota guztietako argitalpenak kontsultatzeko eta internetera wifi bidez konektatzeko. Erabileran itzeko gelak. Tabike mugikorrak erabiltzeak beste aukera batzuk izatea ahalbidetuko liguke. Gutxi gora bera adibidez 40 metro karratuko 3 gela txiki, elkarteak, auzokideak eta kultura taldeak bildu ahal izateko, edo 310 metro karratuko areto handia, bilera handiak egiteko, antzespen txikiak, dantzak, solasaldiak, tertuliak edo konferentziak besteak beste. Eta noski komun publiko batzuk egitea, kanpotik eta barrutik sartzeko, parkearen eta instalazioen erabiltzaile guztiei zerbitzua ematen dietenak. Gizonentzako zein emakumeentzako eta premia bereziak dituztenentzako komunak izango lirateke, eta euroialak aldatzeko gunea. PPtik gainerako alderdiei proposamen hau helarazten diegu. Elkarrekin lan egiten hasteko abiapuntua dela uste dugu. Irekita gaude edozein hobekuntza eta aldaketa egitera, baita auzokideek proiektua osatzen parte hartzera ere. Baina nahitaezkoa dela uste dugu Poligono Gorriari eta Zubileta auzoari hobekuntzez hornitzea. Horregatik guztiagatik, Alderdi Popularraren udaltaldeak erabaki proposamen hau aurkezten du osoko bilkura. Lehenengoa, Zubietako Poligono Gorrian aisialdi eta kultura zentroaren ezarpena aztertzea. Bigarrena, mozio honen berri emango zaie udalerriko komunikabideei. Ikusten duzuen bezala, mozio honen bidez, auzo honi zerbitzu batzuk eman nahi dizkiegu. Ideia bat jaso dugu guk eta proiektu txiki bat erakutsi nahi dizuet. Guk marraztu dugu eta ez da hori izan behar, ez da hori egin behar, baina ditugun baliabideak erabiliz hori egin ahal izan dugu eta erakutsiko dizuet. Sentitzen dut,
Erakutsiko dizuet guztioi, hau da gure ideia. Emango dizuegu, baina lantzen hasteko abiapuntua izan albada, ongi etorria izan dadin ideia hau. Sentitzen dut, gure ideia abiapuntu bat da. Ez da hori nahita ez egin behar, baina uste dugu hasiera bat dela auzo horri zerbitzu hauek emateko. Irekita gaude, aldaketak egin daitezke, eta beste proiektu bat ere egin daiteke guztiz desberdina, eta zuen ideia eta lankidetza jasotzea espero dugu. Eskerrik asko. Quique Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Desde guk venimos a presentar una enmienda. Guken zuzenketa bat aurkeztuko diogu mozio honi. Pauso. Lehenengo Quique Prada dagokio. Tenemos tres. Da igual lo que se apruebe, si no lo va a hacer el alcalde. Por nuestra parte, respecto a la... La tienen que leer. Perdón. Perdona, Paula, que no te había visto. Quique, zuzenketa irakurri, berda? Eta kasuan itzuli bai. Zeharkako zuzenketa Alderdi Popularrak aurkeztutako moziora. Poligono gorrian aisialdiko zentro bat sortzeari dagokionez. Guk getxo taldeak zuzenketa bat egiten du. Alderdi Popularrak egindako erabaki proposamenari aisialdi zentro bat sortzeko poligono gorrian. Lehenengoa, herritarrei jakinaraztea proiektua aurretik inkesta bat eginez. Dagokion azterlana egin aurretik. Eta baietza ematen baldin badio, sartzen da mozioan. Barkatu? Uste dugu mozioan implizituki agertzen dela herritarrei esango diogula eta haiekin kontsultatuko dugula, beraz, onartu egingo dugu. Etxita geratzen da, beraz, aurkeztuako mozioan sartuko litzateke puntu hau lehenengo puntu bezala, nik hala adierazten da testuan. No sustituye, digo, ez du ordezkatzen baizik eta gehitzen da. Beraz, zuzenketa gehigarria da. Estudia la palabra? Santiago Sainz. Horrela geratzen da mozioa, jarraitzen dugu eztabaidarekin. Koldo Iturbe? Bai, arratsalde on guztioi. Ez da berria gaur honak hartzen duzuen proposamen hau. Aurreko urtetan ere aurkeztu izan duzue. 2013 urtean, 2011 urtean, eta oker espanabil aurrekontuak eztabaitu ditugun beste urte batzuetan baita ere zuzenketa moduan aurkeztu egin duzue proiektu hau. Jakina da, udalak kultura azpiegituretan egin duen alegina eta esfortzua nabaria dela, ikaragarria dela, eta kultur azpiegitura horiek guk jarri ditugu herriko edo auzoko erdigunetan. Ondo komunikatuta eta ondo dakizuenez haiekin batera irisgarritasuna landu egin dugu baita ere erdigunetara heltzeko. Zuek proposatzen duzuen kultura ekipamentuen zabalkunde horrekin ez gatoz bat, gure eredua beste bat da, ikusten duzuenez erdigunetan kokatutako azpigiturak, galdera erraza da, zergaitik poligono gorrian bai, zergaitik ez Portu Zaharrean, zergaitik ez beste bat Andramarin, zergaitik ez, eta holan jarretuko genuke hainbat espazioetan edo
jartzeko galdera horrekin. Guk bat egiten dugu zerbitzuak batu, irrisgarritasuna landu eta kudeak eta arduratsu batekin gai honetan. Eta hau dena gure hauteskunde programan agertu egiten da, gure legealdi planetan bilakatu egin da, eta aukera izan dugunean eta onartu egin direnean gure aurrekontuetan isladatu egin da. Zergaitik atatzen ditut aurrekontuak momentu honetan, hemetik eta epe laburrera de hortainera aurrekontuetaz eztabaidatuko dugulako, eta Alderdi Popularrari baita ere luzatzen diogu gonbitea prozesu horretan, negoziazio horietan parte hartzeko, eta horrelako proposamenak, horrelako proiektuak bertan eztabaidatzeko. Eskerrik asko. Txefolanda. Sí, suscribo totalmente lo que ha dicho Koldo Iturbek. Koldo Iturbek esandakoarekin guztiz ados nago. Gogorarazi nahi dut, sozialistek ere gure programan eta beste batzuetan defendatu dugu Koldok esan duena. Ez ditugu azpiegitura hauek leku zehatz batean kokatu nahi, baina bai ados gaude ekipamenduak ez direla zentralizatu behar. Besteak beste, parte hartzea sustatzen du. Hau da, udala hurbiltzen du auzo txikietara, beste gune batzuetara, eta guk uste dugu eta gobernu taldeak ere uste du gauza bera, proposamen hau zehatzen dela alderdi batzuetan. Hau da, eraikina erostea, ekipamendua mantentzea eta langileak jartzea ekipamendu horik mantendu ahal izateko zentro horietan. Eta zentro honetan. Guretzat interesgarria da, baina lehentasunak beste batzuk dira eta irizpideak orokorragoak dira. Beste kale, auzo eta gune batzuk daude. Eta beraz EAJ-ko kidearekin ados gaude eta ez dugu proposamen honen alde bozkatuko. Guk estamos completamente a favor de que los barrios se doten Guken ados gaude auzoetan zentroak sortzearekin. Horrela, garatuko dira eta aurrera egingo dute. Eta ez dituzte beharko beste zerbitzu batzuk, edo zerbitzu zentralizatuak ez dituzte beharko, adibidez kulturetxea. Hau da, Getxon garatu nahi dugun eredua eta argi utzi dugu beste batzuetan. Uste dugu auzoetako bizitza kulturala handiagoa izango zela eta ez zirela mugitu beharko beste leku batzuetara. Eta jarduera horiek sustatuko lirateke hurbiltasunarekin. Guk uste dugu herritarrak kontuan hartu behar direla, haiek ulertzen dutelako oso ondo egoera eta badakitelako zeintzuk diren horien beharrak eta premiak. Garrantzitsua da herritarrek parte hartzea, baina gainera proiektua dagoenean mahai gainean galdetu beharko zaie eta kontsultatu. Nagusien etxean, adibidez, nagusiek eskatu dute kontsultatzea proiektua garatu aurretik. Guri ideia oso interesgarria iruditzen zaigu. Beraz, ez dugu aurka bozkatuko, baina eskertuko nuke beste batzuetan eraikinaren alde onez hitz egiteaz gain, prezioaren berri emateko. Uste dugu beharrezkoa dela kontuan hartzea, osoko bilkuran proposamen hauek aztertzerakoan. Horrez gain, beste figura juridiko batzuk beharko genituzke. Adibidez, eraikina merkeago erosteari buruz hitz egingo genuke eta jarduteko margin handiagoa izango genuke, porrota izan aurretik. Ezin dugu ahaztu, proiektu handi bi ditugula, Romoko kulturetxea eta Getxon txokia,
eta horregatik daukagun zorra eta zergak eta tasak handitu dira. Proiektu horiei esker edo horien erruz. Aurrekontuak orain dela gutxi onartu ziren. Eta azken batean, inbertsioak egin behar dira beti, eta hori ez da bukatzen eraikina erostearekin. Izan ere, hori birgaitu behar da, ekipamenduak erosi behar dira, langileak kontratatu behar dira, eta udal aurrekontuetan murrizteko esan zenuten, baina guk ez dugu aurka bozkatuko, eta gainera uste dugu ideia ona izan daitekeela. Beraz, proposamenaren alde bozkatuko dugu. Bai, Maite zurea hitza. Bai, arratsaldeon, guk baiezko bozka emango diogu, transakzionalarekin. Bildutik beti babestuko dugulako auzoei bizitza eta auzotarrei erraztasuna ematen dieten edozein proposamen. Gaurkoan, Alderdi Popularrak Zubietako poligono gorrian salgai dagoen eraikinean aisialdia eta kultura zentro bat ezartzaren ideiarekin etorri da, egoki ikusten duguna, baina inolaz ere ezin dugu ahaztu udal zerbitzu eta ekipamendu falta duten beste hainbat auzoetan, baita ere badaudela salgai eta abandonatutako eraikinak aprobetxatu daitezkena. Eta arrazoi horregatik, guk EAJ-rekiko aurrekontu akordioan, Getxoko beste auzoetan ere horrelako ekipamenduak egiteko proposamena egin genuen. Noski beti ere prozesu parte hartzaile baten bitartez, eta horietako batzuen artean Labenta eta Portuzarrean dauden bi eraikinetan. Horrei aurrekontuetan partida bat ahalbideratu diegu. Esker, beste norbaitek, Jefo Aranda. Askotan entzun dugu hemen hori Erromo kulturretzeko proiektua eta Getxo antzokiak hori jan egin dituzte ez dakiz nolako presupuestuak edo milioika, no? Eta Santik esan du, que como hay unas obras faraónicas... Santik esan du, obra handiak egiten ari garela hemen, Getxo antzokia bezala, eta horregatik igo ditugula zergak. Gastua ordaindu ahal izateko edo, zuk ez duz esan, baina beharrei aurre egiteko. 5 urtez egon dira kongelatuta tasak eta zergak, eta oso gutxi igo ditugu orain. Katastroaren beste interpretazio batzuk egin alditugu, baina ez da hainbeste handitu. Beti esaten ditugu gauza berak, beti errepikatzen ditugu gauza berak, zergak igotzen direla. 0,75 igo dira bakarrik, eta 5 urtez egon dira geldi. Agian ez zaizu gustatuko, proiektu bat gustatuko zaizu eta besteak bai. Proiektu estrategikoak dira, asko irauten dute, bai, baina oso proiektu interesgarriak dira eta ez ditugu ukatuko, baina nekatuta nago ja beti gezur berak entzuteaz. Eskerrik asko. Bozketara pasatzen gara, beraz. Bai, Iñaki Gamero. Gracias, Imanol. Eskerrik asko, Imanol. Laburra izango naiz. Gaia bere bidetik aldendu da. Hemen, Alderdi Popularrak proposatu duena da ikustea ea ados gauden poligono gorria eta Zubieta auzoa aisialdi eta kulturako ekipamendu batez hornitzea. Ez dugu proposatu azpiegitura oso handi bat sortzea, azpiegitura kultural bat sortzea, eta ez dugu proposatu azpiegitura txiki edortain bat proposatzea. Izan ere, guk proposatzen duguna da zentro sozial bat sortzea. Formatu anitza duena eta horrela ekintza soziala, kulturala garatua ahalko dira eta udal zerbitzu txiki batzuk egongo dira eta hornikuntza publiko txiki bat emango zaie bertako herritarrei. Halaber, Aldapari ere emango zitzaioken zerbitzua Salziduko beko aldeari eta nik uste dut ekipamendua ona izango zela, ez oso garestia eta ez oso zaila. Orain ez gara hornikuntza handiez ari. Ez gaude beti ados proiektu handiekin, baina argi utzi nahi dugu aisialdiko eta kulturako zentro bat da, anitza eta soziala. Ez beste ezer.
Ez gara beste gai batzuetara pasako eta ez dugu aurrekontu ez hitz egingo. Egia da, pozik egongo ginateke hori Portu Zaharrean egingo balitz, edo Andramarin. Izan ere, programan proposatu dugu gune horietan beste jarduketaren bat egitea. Gainera, aurreko mozioren batean, aisialdi eta kulturako zentro bat sortzea proposatu dugu Neguriko geltoki zaharrean. Jarduketa txikiak dira eta zerbitzu handiak eman dizkiote gune horiei. Proposamen hori aurretik egin dugu eta egiten jarraituko dugu. Gainera zuzenketa bat aurkeztuko dugu hurrengo aurrekontuetan hau egiten ez bada. Eta hori egingo dugu Zubiletan proposatzen duguna bezalako zentro bat sortzeko. Eskerrik asko. Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, en la línea de lo comentado... Esandakoarekin bat etorriz, gure proiektua zein izango zen azalduko dut. Ez dut kulturetxeari buruz hitz egingo, ez da Getxo antzokiari buruz ere. Badakigu nolakoa den Getxo, zenbat auzo dauden eta nolakoa den fisiko eta geografikoki. Beraz, ulertzen dugu, Getxorentzat oso ona izango zela eskaintza hori osatzea, Poligono Gorrian zentro bat eraikiz, eta horregatik EH Bildurekin ados gaude labentari dagokionez, Portu Zaharrari dagokionez eta Neguriko geltoki zaharrari dagokionez. Beraz, Getxon, bilbe bat sor dezakegu eta zentro sozialak eta kulturalak sortu, batzuk handiagoak eta besteak txikiagoak. Beraz, irizpide bat esar dezakegu lerro horretatik. Eta horrela, Getxo itxiko zen, eta sare hori finkatuko zen. Beraz, guk uste dugu gehiago zehaztu behar dela. Horretan sakondu behar dela uste dugu guk. Inork ez baldin baitza eskatzen bosketara bazten gara. Bai, proposamen edo mozioaren Alderdi Popularra, EH Bildu eta guk, Getxo eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak behaz honetzita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 189. puntuan guk udaltaldek aurkeztuko mozioa, jaietarako mugikortasun urriko eremuak paratzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna, arratsalde on denori. Desde Guk Getxo presentamos esta moción para proponer al Pleno Municipal que se habiliten espacios en eventos festivos, deportivos. Udalbatzari proposatzeko jai eta kirol ekitaldietarako eta udalerriko jaietarako espazio egokiak eskaini daitezen mugikortasun murriztua duten pertsonek, adinekoek eta mendetasuna daukatenek erabili ahal ditzaten. Ikuspuntu urrun batetik hitz egitea zaila denez gero, egoera hau bertatik bertara bizi izan duen pertsona baten testigantza ekarri nahi dugu ona. Ona hemen, testigantza hori. Denok jaten gara geure inguruko jai eta ekitaldietara. Seguruenik, askotan, beraietan bizi izandako esperientzia eta gure bizitzaren parte da, eta gure baitan dauden oroitzapen edo ohiturei lotuta dago. Egia esan, desgaitasuna daukanina inork ezin ditu bere herriko jaiak osatu eta bizitzako esperientzia interesgarri gisa oroitu. Jende pilaketen eta moztutako edo oztopoz betetako kalen artean, sarritan hurbildu ere ezin baitzaitezke egin. Gaur egun, jendea pilatzen den ekitaldiak oso gaizki kudeatzen dira, baita hiri handietan eta turismorako interesa daukaten jaietan ere. Eta hori arazoa da desgaitasuna daukaten pertsonentzat. Desfiletan, kontzertuetan edo zein ekitaldi garrantzitsutan, ikusleak leku zehatz bat daukanean eta jaia ikusi egiten denean edo bertan parte hartzen denean, leku estrategiko batzuk egon behar dira. Altxatutako plataformak, desgaitasunak daukaten pertsonek, batez ere mugikortasun murriztua, akondroplasia eta abar luze bat dauzkaten pertsonek. Jaia gozatu aldezaten. Pentsatu gurbildu naulki batean ere zerita soaztela eta zuen aurrean 3 ikusle ilara daudela, eta azken ilarakoak zutik daudela. Zerbait ikusi dezakezuela uste duzue? Joango alzineten jai batera zuen seme-alaba txikiekin honelako baldintzetan? Ekimen honen bidez, gure udalerriko jaiak osatzeko arazo gehien dituztenei jaiak leku egoki batetik ikusi alizateko aukera eman gura diegu, eta ez besteek dituzten baldintzak baino txarragoetan. Izan ere, berdintasunaz eta bazterketa esaz ari garenean, ez ditugu honelako kolektiboak astu behar. Honelako ekimenak proposatu diren udalerrietan, hasiera batean espazioaren erdian tarima bat altxatzea proposatu zen. Baina udaltzaingoak aukera hori baztertu zuen.
zuten, segurtasun arrazoiengatik. Izan ere, jende oldea balego, mugikortasun murritzeko pertsonak zailtasun handiak izango lituzkete plataformatik jaisteko eta lekutik askar irteteko. Horregatik, desgaitasuna duten ikusleentzako espazio berezi honetarako aukeratzen den lekuak sarbide esklusiboa izango du. Behar bezala, seinaleztatuta teknikari eta artistek agertokira iristeko erabiltzen duten sarrera berean. Leku berezia oso hurbil egongo litzateke artistek jardungo luketen plataformatik. Horregatik, arreta berezia jarri beharko litzateke aurrez aurre ez jartzeko, desgaitasuna duten pertsonek ekitaldia ikusteko helburuz lepoa okertu behar ez izateko. Egokiena izango litzateke zona hori albo baten jartzea, bertan dagoen jendeak ikuskizunak erosoago ikusi ahal izateko. Horregatik guztiagatik, guk Getxok ondoko erabaki proposamena dakar osoko bilkura honetara. Mugikortasun burriztua duten pertsonentzat prestatutako zonak ez dauzkaten udalerriko jaiak eta ekitaldiak aztertzea, kontzertuak, kirolekimenak, pregoiak, ekitaldi jendetsuak eta bar. 2. Zona bat erreserbatzea eta prestatzea gurpildun aulkian doazen edo mugikortasun murriztua duten pertsonek honelako ekitaldiak hobeto ikusi ahal izateko. Era berean, beraien segurtasuna bermatzea eta zerbait gertatzen bada beraien ebakuazioa erraztea. Eremu hau ez izinguratzen duen zonaren albo batean egongo da, pertsonen segurtasuna bermatzeko. Horrez gain, mozioa irakurtzeaz gain, osatu nahiko nuke. Adieraziz, jaso dugun informazioaz gain, testigantzen gandik jaso ditugunez gain, talderen batekin hitz egin dugu eta esan digute demanda hau urte askoz egin dutela. Haiei hau asko eragiten die eta eskertzen dute honelako ekimen bat proposatzea. Izan ere, pozik daude hau osoko bilkuran aztertzearekin. Beraz, laguntza eskatzen dizuegu mozioa honesteko kontuan hartu behar dugu oso beharrezkoa dela, ez delako oraindik existitzen horrelako espaziorik. Bakarrik Getxo Folk jaialdian eta gogoratu horiek ordaindu behar direla. Guk uste dugu ekitaldi publiko eta doako ekitaldietan egon behar direla eta haiek joateko eskubide bera daukate. Beraz, babes osoa ematen diegu talde hauei, haien eskubideen alde borrokatu dutelako urtez, eta espero dugu denok honestea mozio hau. Zeharkako bat hartu nahi diogu mozio honi, banatuko dugu eta irakurriko dut. Bai, irakurriko dut. Gure zeharkagak honela dio. Hirugarren atal bat gaineratu nahi diogu mozioaren eskakizunari. Gurpildun aulkian doazen edo mugikortasuna murriztuta duten pertsonentzako ezezik, beste ezintasun mota batzuk dituztenentzako ere, esaterako gorrak edo itxuak, martxan jarri zitezken neurriak aztertzea eta ikerketa horien ondorioak udalbatza honetara ekartzea osoko bilkurak onartu ditzan. Bai, guk Getxori dagokio aurkeztuako zuzenketari baietza edo ematea. La aceptamos. Beraz, mozioan sartuko litzateke hirugarren puntu bezala hemen agertzen den moduan. Beraz, eztabaidarekin jarraitzen dugu, beste norbaitek, Koldo Iturbe. Bai, hasteko aitortu behar da zeharkako zuzenketa honen inguruan pausoak emango direla honen alde, egia da horretan behar bada motz heltzen garela momentu honetan, baina guken jatorrizko moziora bueltatuz, bertan guk eskatzen duela lo más adecuado sería habilitar esta zona en un lateral para que el gune hau gaitzea albo batean. Publikoak hobeto eta erosoago ikusteko ikuskizunak. Puntuan, esaten du habilitar una zona reservada para que las personas en silla de ruedas gurpildun aulkian edo mugikortasun murriztua daukaten pertsonek
hobeto ikusi ahal izateko guneak gaitzea. Baina eskatzen duzuena olako gauzaren bat da? Bai? Azkenengo 10 urteetan, edo 10 urte baino gehiagotan, Getxoko udalak, erakunde autonomoek sartuta, horrelako neurriak hartu egin dituzte. Jadanik martxan daude. Ez da berria. Aulkiak jartzen diren ikuskizunetan, beti jartzen dira elbarrituak edo alde batetan, aldamen batetan, eta ondoan utzi egiten zaie aulki bat, berekin datorren laguntzaileari. Hori, beti. Eta zutunik edo zutik ematen diren ikuskizunetan, leku berezi bat gorde egiten da beraientzat, espezialki, eurek han bertan egon al izateko. Baina ez da bakarrik guk egiten dugulako nahi dugulako. Gure ikuskizun guztietan autobabes planak egin behar ditugu, autobabes plan horiek olako neurriak ezartzen dituzte, beraz guk geure buruari agindu egiten diogu olako neurriak egin behar ditugula, eta onartu dugu moduan EH Bilduk egiten zuzenketari horren horrean pausoak eman behar direla, aitortu beharra dago baita ere, udalak zuzen antolatzen dituen ikuskizunetan, nik azaldu dudan moduan egiten bada ere, jai batzordek antolatzen dituzten ikuskizunetan pausoak ematen ari garela baita ere, baina hor kontutan izan behar duzue, jai batzorde herrikoiak dauzkagula, udalak zuzenean ez dituela jaiak antolatzen, eta jai batzorde herrikoiak daudela tartean, beraz, beraien baliabideen arabera eta gure laguntzarekin pausoak emango dituztela eta ematen dituztela honen inguruan. Baina berez, udalak egiten dituen eta aurrera eraman dituen ikuskizun guztietan gehienetan horrelako neurriak martxan dauden jadanik. Eskerrik asko. Hola, Miba. Bai, eskerrik asko. Sí, agradecer a Koldo que me enseñe la foto. Eskerrik asko Koldo argazkia erakusteagatik. Hori da, nik esaten dudana, badakigu Getxo Folk bezalako ekitaldietan, sarbidea dagoela, ezagutzen ditugu ekitaldi horiek, eta badakigu nolakoak diren, eta hori aipatu dut mozioan. Baina orain jaiez ari naiz. Egia da, jai batzordekin ados jarri behar garela, eta hori eskatzen ari gara hain zuzen ere. Egia da, udalak esku hartu alduela, lankidetza ematen diela jai batzordei, eta uste dugu gehiago egin aldela. Adibidez, norbait Romoko auzo batera badoa jaietara eta kontzertu bat ikusi nahi badu, doakoa dena, mugikortasun murriztua duten pertsona batek ezin du ikuskizun hori ondo ikusi. Bera, segurtasuna handitzea proposatzen dugu pertsona horiek joan alizateko, eta pertsona horiek beste ekitaldi batzuetara joan alizateko, ez bakarrik ordaintzen direnentzat. Doako ekitaldi ez ari gara, ekitaldi publiko ez. Jai batzordeekin lantzearekin ados gaude, baina esan digute urtez eskatu dutela hau eta ahalik eta lasterren lortzea nahiko genuke. Bakarrik zehaztearren uste dute akatz bat izan duzuela hor, ez da olako neurriak ez dira hartzen bakarrik ikuskizunak ordaintzekoak direnean, edozin kasutan hartu egiten dira, edozinek eskubide hori dauka ordaindu zein ez ordaindu. Berez gaitasun horrek ez diolako erresten olako ikuskizunetara jotea, orduan eskubidea dalako, berein eskubidea dalako. Beste norbaitek, bosketara pasten gara, mozioaren alde. Guk, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz onetsita. Geratzen da, mozio horrengora pasten gara beraz, 180. Bai, parkatu zurea daitza, bai. Buenas tardes a todos.
Arratsaldeon guztioi. Alderdi Popularrak babesa eman dio mozio honi, badakigu aurrerapen handiak egin direla alor honetan, baina hala ere gauzak daude egiteko, lekuak badaude egokitu gabe, horregatik eman dugu baiezko boza mozio honetan. Jarraitzen dugu beraz. Urrengo mozioarekin 180. puntuan guk udal taldeak aurkeztutako mozioa, 189 Algortako portu zaharra birgaitze integratuko area izateko eskatu horretik txosten azterketa egitea kontratatzea. Kike Prada. Eskerrik asko. Mozioaren testua irakurriko dut. 2014 urtarrilaren 28an udalbatza honek aho batez erabaki zuen Algortako portu zaharra birgaitze integratuko area bia izendatzeko kudeaketak hastea. PSEek aurkeztutako mozio batetik abiatu ginen. Batetik EAJak azaldu zuen aurretiazko azterlanaren kontua gaineratu zitzaion eta bestetik Bilduk egindako proposamena txertatu zen. Azterlana bizilagunekin eta auzo elkartekin egiteari buruzkoa. Horrela mozioa aho batez onetsi zen, denen artean mozioaren xedapentzatia adostu ondoren. Honela geratu zen. Bat, Getxoko udalbatzak erabakitzen du portu zaharraren birgaitze integrala aztertzea eta Eusko Jaurlaritzari eskatzea ondare urbanizatu eta eraikia birgaitzeko jarduketa babestuei buruzko 317/2002 dekretuaren zehaztapenekin bat etorriz. Bi, eskaera hori portu zaharreko bizilagunekin aztertuko da. Guken ustez gertaera hau erabaki hau izugarri ona da Getxo osoarentzat. Mozioa aprobetxatu nahi dugu gukek Getxoko talde politiko berria den aldetik onartutako xedapen terminoekin bat egiteko. Horrela bada, uste dugu aho batez hartutako erabaki hura indarrean dagoela oraindik ere, are sendoago. Portu zaharra zer den, zer ordezkatzen duen eta nolako balioa duen ez dago azaldu beharrik. Hitzak soberan daude eta beharrizanei buruzko hitzak ere soberan daude. Kontua da denbora igaro dela eta udalak portu zaharreko auzo elkarteko jendearekin batera egin duen lana eta hartutako konpromisoak ezagutzen ditugula. Halere, realitatea da leku hau Eusko Jaurlaritzako kultura sailak ondasun kultural kategoriako monumentu multzo kalifikatu zuena, bia izendatzeko aurretiazko azterlanaren kudeaketa eta kontratazioa ez direla oraindik egin. Egoera honen aurrean, auzi garrantzitsu honi eta erabakiari bultzada berri bat emateko helburuarekin guk Getxok erabaki proposamen hau aurkeztu gura du, kontratazio honetarako epea finkatzeko helburuz. Uste dugu epea arrazoizko eta onargarria dela urteko azken hiruhileko hau. Bat, Getxoko udaleko udalbatzak erabaki du 2016 urte honetan aurretiazko azterlana kontratatzea. Algortako portu zaharra birgaitze integratuko area izendatzeko eskaera Eusko Jaurlaritza egin baino lehen egin beharrekoa. Eta azalpena amaitzeko zehaztu nahi nuke gure asmoa, gure helburua, uste dugu argi dagola. Konpromiso hau noiz gaizatuko den zehaztea, zegu ados gaude eta egiteke dago 3 urteren buruan. Eta horregatik aurkeztu dugu mozio hau, mila esker. Mila esker, Kode Iturbe. Eta biziri dago, akordio hori. Ondo dakizunez, bilerak sarritan izantoketan ditugu Portu Zaharreko auzokideen elkartearekin, beraiekin batera markatu egiten ditugu zeintzuk diren lehentasunak beraiek eskatuta, adibidez, iaz onartu genuen diru laguntza espreski termiten aurkako proiektu hori bultzatzeko, eta lehentasun horien arabera, hau ere sartuta dago, eta beraiekin ere komentatu dugu, bilera bakoitzean informatuta izaten ditugu osokideen elkarteko juntakideak, eta burutuko dugu. Urte honen amaierarako, datorren urteko hasierarako buruta egongo da, aurretiko azterketa beti ere. Zuk ondo azaldu duzun moduan, aurretek egin behar dan ikerketa azterketa da, ez da ari bera, bere berean, baizik eta aurretik egin behar den ikerketa, hori beraiekin adostuta dako, beraien horren monen barri daukate, eta ekin diogu dudari gabe konpromiso honi. Iñaki Gamero. Iñaki Gamero. Mila esker alkate jauna. Alderdi Popularrak babestu egingo du mozio hau.
uste dut, bueno, nahiko adostasun eskuratu zuela mozio honek, bere garaian, Portu Zaharrak baditu behar izan batzuk eta erantzun beharra daukagu. Nik, bueno, egia esango dut, alderdi popularrak ez du uste bia horren figura denik onena birgaitzelan hoietarako. Baina, bueno, aurretiaz azterketa bat egin behar denik eta hor esango digutenez biderik onena zein den, ados gaude azterketa hori egitearekin. Gu, bueno, ez gara teknikariak, ez dakigu gehiegi kontu hontaz, baina birgaitze integratuaren kontu hori behar bada kortze estu xamarra da Portu Zaharreko auzokideentzat. Beraiek, bueno, nahi lituzketen zerbitzuentzat eta batez ere auzo horrek behar duenarentzat. Uste dugu biarena behar bada ez dela, bueno, biderik egokiena. Gainera, bia horrek izapide luzeak eskatzen ditu. Hirigintza dokumentazio ugari eskatzen du, finantzazioare, bueno, arazotsua izan daiteke eta, bueno, nahiko berandu heldu daiteke. Eta, bueno, hala ere, aurretiazko azterlan horrek esaten balin badigute hori dela biderik onena, babestu egingo dugu. Baina, bitartean, albalitz, gure ustez, laguntza eman behar genioke Portu Zaharrari bestelako neurri batzuekin. Udaletik bertatik adibidez zainbat neurri har ditzakegu, udal neurriak. Adibidez, bueno, lanak egiteko lizentziak errazte aldera. Udaletik bertatik gainera aholkularitza eta informazioa eman genizaieke bertako auzokideei eta azaldu, bueno, birgaitze lan horiek nola egin ditzaketen. Bueno, zerga gutxitu genitzake eta lanak eta eraikuntzak egiteagatik kobratzen diren tasa gutxitu, ibia murriztu dezakegu eta bide batez hori bere garaian eskatu genuen eta gainera udal taldeak Bildurekin batera ezezkoa eman zion eskaera horri. Finantza neurriak ere har genitzake. Lehen egin izan dugu. Eta foru aldundiak, bueno, 100.000 euro hornitu zituen, aurrekontuak aldatuta auzokideek behar zituzten lanak egin ahal izateko. Edo, bueno, interes baxuko kreditu fiskalak eman genitzake, adibidez. Guk alderdi popularretik uste dugu, bueno, birgaitze integratuko eremu izendatuagatik, bueno, zain gauden bitartean beste neurri batzuk ere hartu ditzakegula. Mi esker. Bai, arratsaldeon. Bueno, batetik jakin badakigu Portu Zaharreko auzotarren elkarteak aspaldi daramala honen inguruan udaletzearekin hizketan, egia da ere akordioak 2 urte daramatzala, baina eta oraindik ez dela bete. Baina, printzipioz, gobernu taldetik adirazi dutenez, bidean dago, laster egingo da hasierako ikerketa hori. Hala ere gu baiezko bozka emango diogu, bueno, bultzadatxo bat dalako, ez dugulako bultzadatxo hori ematea txartu ikusten, eta hori da, egingo da ikerketa, eta ikerketa horrek esango digu, egokiena den ari izendatzea edo beste figura bat izendatzea Portu Zaharreko egoera babesteko eta batez be Portu Zaharreko auzotarren egoera babesteko. Orduan, gure baietzaren zentzua izango da batez be bultzada ematea jakinda ere abian dala antza denez prozesu hori. Eskerrik asko. Esker. Beste norbaitek. Txefolanda. No, recordar simplemente que besterik gabe gogoratu nahi nuen, bueno, Portu Zaharreko eremua bia izendatzeko bide hori aurreko legealdiko sozialista baten ekimenez hasi zela eta hor gainera dago entzuleen artean.
Eta guk, asko sakondu gabe, pentsatzen genuen hori zela biderik onena, Ibonek esan duen bezala, bertan bizi diren pertsonen egoera hobetzen hasteko. Eta, ez ikuspegi turistikotik bakarrik heltzeko asuntuari, ze hemen dauden batzuetan, marko inkonparabletzat daukate Portu Zaharra batez ere. Zerbait eginda dagoeneko, harremanetan gaude auzo elkartekin, eztabaida ez da bia bai edo bia ez, baizik eta biderik egokiena Portu Zaharraren auzotarren egoera hobetzeko bidea zein den. Beraz, horretan gaude, eta orain badirudi premiazkoa dela bia izendatzea, ez, premiazkoa da jakitea ia hori komenigarria den edo ez. Jakin behartzen, auzotarrek zer egin behartzuten izendapen horren ondoren, eta baita udalek ere, baina hori ez da berria, aspaldiko kontua da. Eskerrik asko. Oroar, uste dut gure mozioaren helburua argi dagoela, esan bezala, aurretiazko azterketa horren kontratazioari bultzada bat ematea. Eta azterketa horretan erabakiko da, bia den biderik egokiena edo ez. Baina, zenbat eta gehiago berandutu azterketa hori egiten, urrezko balioa duen denbora bat galtzen ari gara. Horregatik aurkeztu dugu mozio hau, ikusita 2014ko urtarrilean Alderdi Sozialistak mozio hau aurkeztu zuenetik eta esan bezala, hau batez onartu zen gauza bat izanik, hemen dauzkat idatzita, data kronologikoak. 2014en urtarrilean onartu zen. Gero, auzotarrekin bildu ziren udal taldeko ordezkari batzuk, eta aktan jasota denez, Imanol Landak esan zuen, behar bada, bia izendapen hori, mugatuagoa izango zela, oraingo babesa baino. Gero 2014ko ekainera salto egiten dugu, eta auzokideen elkartearen aktan esaten da, biaren azterketari ekitea onartzen da, eta horretarako diru bat izendatzen da, ez dakiz zer. Gerora, gauzak egiten ari dira eta hildo egokian, baina gure kezka hortik sortzen da. Iruditzen zaigu, guztiok hainbeste maite dugun eta hainbeste, birgaitze hori hainbeste behar duen zona horretarako, bai borondate ona ugari, baina partxeak jartzen ari garela, ez dagoela irizpide zehatzik. Eta uste dugu, aurretiazko azterketa horrek esan behar duela egokiena zer den. Beraz, pozik gaude, Koldok esan duen bezala, urte bukaerarako hau egiteko asmoa duela entzuteko, guk uste dugu, hori egingarria dela. Aurrekontua 18.000 eurokoa balin bazen azterketa hori egiteko, uste dugu, ez dagoela, ez dela handiegia, zuzenean hori bultzatzen ez hasteko. Eta, nola nahi ere, aurrera begira egingo den azterketa horretatik abiatuko denez, eta denak ados gaudenez, ez dakit zerrentzai gauden. Mila esker. Eta lapazten gara, beraz, mozioaren alde, guk Getxo Bildu, Alderdi Popularra, Parkatu Ciudadanos, baietz, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz honetzi eta geratzen da mozio horrengora pasatzen gara. Bosketaren abstentzioa, idazkari jauna, Ciudadanosen aldetik, parkatu. Urrengora pasatzen gara, 181. puntuan Bildu udaltaldeak orostutako mozioa urriaren 12 jai arrotza Euskal Herrian. Oier Iturralde, zurea da hitza. Eskerrik asko. Mozioak honela dio. Urtero legez, Espainiar estatuak bere menpe mantentzen dituen estaturik gabeko nazio eta herriak inposaturiko jaieguna ospatzera behartu nahi gaitu. Urtero legez, Pilarika izenez ezagunagoa den inposaketaren ikur den eguna errepikatzera doa Espainiar estatu imperialista. Urtero legez, urriaren 12ko eguna, agintari eta abertzale espainolak lotxagorrituko ez dituen eguna izango da. Nazio eta herriotako biztanleen borondatearen kontra. Baina urtero legez, ez dute asimilazio politika horretan sakontzea lortuko.
Nor galdetu digu euskal langile edota ikasleoi egun zehatz hori ospatu nahi dugun? Zein da urriaren 12 ospakizun izan behar dela babesten dutenen argudioa? Erantzuna argia da. Izaera Espainiarraren indar bidezko inposaketa. 5 mende luze dira Espainiar inposaketa hori hasi zela. Bortizkeriaren bidez, nazio askeaien izaera kultural, sozial, zein linguistikoa ezabatu eta hispanitatearen kultura zapaltzailea esarri nahian. Eta espainolek eurek, inposaturiko jaiegun hau izendatzeko erabilitako terminoek ere, agerian uzten dute haien izaera. Día de la Fiesta Nacional, Día Nacional de España, Fiesta de la Hispanidad, Día de la Madre Patria, Día del Descubrimiento, Día de la Raza. Eta egun horrek, bere horretan iraun dezan, eskura dituzten baliabide material zein fisikoak erabili izan dituzte historikoki. Gaur egun oraindik ere, Euskal Herriaren luze zabalean sakabanoturik dauzkagu Guardia Zibilak, Espainiar militarrak edota Espainiar gobernuko delegaritzak. Inork ez dezan ahaztu, Espainian dagoela, haren jugo estuaren itolarrian. Bada gaur, 2016ko iraiaren 28an, Getxoko udalbatza honetan, ozen esango diogu zapalkuntza hori denboran luzatu asmo duten guztiei. Ez zaituztegu nahi, ez zaituztegu behar, alde egin ezazue hemendik. Horregatik, honako proposamen hau dakargu, udalbatza honek bere egin eta onar dezan. Lehenengoa, Getxoko udalak, urriaren 12ko jaieguna inposaturiko jaieguna dela ebazten du. Getxostarren borondatearen aurka ezarritako jaieguna delako. Bigarrenik, Getxoko udalak Espainiar naziotasuna goratzeko ospalitezkeen bestelako jaiegunen ezarpena baztertzen du. Hirugarrenik, Getxoko udalak bere udalerrian kokaturik dagoen Guardia Zibilaren kuartelari erabilpen soziala ematea aldarrikatzen du. Hartara, Guardia Zibila Getxoko udalerritik kanpora joatera gonbidatuz. Laugarrenik, Getxoko udalak ebazpen honen berri emango dio Espainiar gobernuaren Euskadiko delegaritzari. Hark ebazpen hau onartu eta betearaz dezan. Eta azkenik, Getxoko udalak bere udal komunikabidetan ebazpen honen berri emango du getxostarrek haren berri izan dezaten. Esker. Beste norbaitek? Bai, Teresa. Escalante. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bilduri gogorarazi nahi nieke urriaren 12ko ospakizunaren zilegitasuna ez da hola patriaren goratzearen baizik eta lan araudian eta langileen estatutuan eta bizikidetza marko batean guztion arte adostu duguna. Era berean, ez da gure asmoa Ama Birjina eta Santuak gurtzea San Isidro edo horrelako jaietan gaudenean ere. Eta, bizikidetasun marko hori behar bada, ez zaizu asko interesatzen. Eta zuek, Euskal Herritarren eta Getxotarren ahotsaren jabetza zuentzat hartu nahi duzuenez, bide honetan, gu ez gaude ados eta ez dugu alde bozkatuko kasu honetan, mila esker. Esker, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bilduk esaten du norko galdetu digun urriaren 12an jai egiteko. Euskadin edo Euskal Herrian galdetu ote digute hemengoak bakarrik diren jaiegun horiak ezartzeko. Uste dugu norberak baduela askatasuna egutegiko jai bat ospatzeko edo ez. Uste dugu osoko bilkura honetan ez dela ezarri behar jendeak zer ospatu behar duen edo zerrez. Gure idarioaren eta gure pentsa moldearen arabera norbera pertsona askea da egun horretan jai egiteko edo ez. Guk uste dugu ez badute nahi libre dira ez ospatzeko. Eta guk galdetu nahi diegu nola dakite getxostarrak denak kontra daudela galdetu egin diezue? Uste dugu ezetz, baina okertzen balin bagara esaiguzue mesedez. Eta guk mozioan esaten diguzue egun hori inposatua dela eta ez dugu uste mozioaren testua egokiena denik horri begiratuta. Teresak esan duen bezala gainera egutegia ezartzeko modua dagoeneko Bildu jakingo duenez konstituzio auzitegiak ezartzen du eta langilearen estatutuaren arabera ezartzen da jaiegun zenbakia kopurua barkatu eta zein diren. Eusko Jaurlaritzak urtero garatzen du egutegi hori eta 2016ko
118. dekretuaren arabera gauzatu du. Eta EH Bilduri ez balin bazaio ondo iruditzen egin behar duena da dekretu hori atzera bota eta ez pleno honetara ekarri. Mila esker. Bai, Susana. Buenas tardes. EH Bilduko jaun Andreak, bai urriaren 12an, Espainiako jai egun nazionala ospatzen da. Legeak arautzen duelako 1987an, urriaren 7an, ezarritako, 18. Erauan. Eta Espainiaren jaiagun nazionala ezartzen da hor urriaren 12an. Espainiaren egun nazionala, punto. Besterik gabe, ez estaturik gabeko herri eta nazioen inposaketarik gabe. Espainiaren 5 mendetako inposizioa aipatzen dituzue. Ez duzue esan nahiko behar bada duela 500 urtetik gora gauzatzen hasi zen errealitate baten ondorio dela? Lotsa gutxi behar da indarrezko inposaketa bati buruz hitz egiteko. Urte asko atzera egin gabe aurkituko ditugu zuek bitarteko material eta fisiko guztiak erabilita zuen ideiak bortxa bidez ezartzen saiatu zaren kasuak aurkitzeko. Beraz, egun hori guztiok ospatuko dugu, baita onartu nahi duzuenek ere. Horrelakoa da demokraziaren jokoa. Eta, gogoratzen dizuet, zuek ere parte hartzen duzuela joko horretan. Eta, pasadan, hilontako 25ean batzuk ez ziren bozka ematera joan, baina hala ere, Eusko Jaurlaritza eratu egingo da. Halakoa da demokrazia. Eta demokraziazean gaudenez, zuek eskubidea daukazue jai hori nahi bezala ospatzeko, nola ez. Baina besteok gauza bera egiteko daukagun eskubidearen errespetuan. Eta gainera, ziur gaude getxozarren gehiengoak hala uste duela. Guardia Zibila, udalerri hontatik joateko gonbita egitearena, bitxia da, baina ez zaude Gran Hermano programan. Ez diogu babesik emango mozio honi. Beste norbaitek? Santiago Sainz. Eskerrik asko. Nik mozio hau irakurri nuenean, pena sentitu nuen. Ez dakit nork erakutsi zizuen zuei historia. Mitologia lauso bat esaldu nahi diguzue. Baina okerrena zera da. Euskaldunak zatikatzen saiatzen ari zaretela. Historia ikasle batek erraz atzera botako lituzten argudioak baliatuta. Espainiaren historia ezin da Euskadi gabe ulertu eta alderantziz. Zuetarrei kontaiezue, adoktrinatzeko erabiltzen dituzuen mituak eta ipuinak, baina ez zaitezte etorri osoko bilkura honetara zuen irudipenak ezartzera eta getxotarren iritziak zuentzat hartzera. Ze herri honetan iritzi ugari daude. Beste gauza bat ere esango dizuet gainera. Espainiarrak, zatikatzen garenean, ahuldu egiten gara, eta elkarren aurka jartzen garenean, okerragoak gara. Baina, elkartzen garenean, ezerk ezin gaitu gelditu. Mesedez, eskatzen dizuet guztioi, mozio honen aurka bozkatzea gure aurrekoen errespetuarengatik. Eta batez ere, herrialde demokratiko bat izaten lagundu digutenei. Oinaze handiaren ondoren altxatzeko gai izan ziren haien errespetuan. Haien gatik guztiagatik emaiozue ezezko bozka EH Bilduk aurkeztu duen mozio honi. Mila esker. Beste norbaitek? Txef Holanda. A mí me da un poco miedo eso de los españoles. Niri beldur pixka bat ematen dik, Espainiarrak denak elkartuta ezerk ez gaituela geldituko kontu horrek. Baina niri pertsonalki
bai, bueno, erdi brometan. Eso, jai errotzaren kontu hori, bai, egia da, 500 urte igaro dira. Eta, bai, jai errotz horietako batek baditu 1500 urte eta gero, adibidez, egu berrienak. Gaur egun ere, jaun ura, gobernu hiltzaile eta opresore baten parte izango zen. Duela 2016 urte, judutarra zen, tipo bat jaio zen, ikustazue batzuek ze interpretazio egingo luketen kontu horrena. Eta, ospakizun erlijiosoak ere, interpretazio ugari dituzte, eta San Valentinen kasua adibidez ez dakit tokikoa den edo nongoa. Bizkaitarra ez da, beraz, igual Gipuzkoarra, horrelako eztabaidetan sartu gaitezke, baina, badago hainbat liburu oso gomendagarriak, Elogio de la pereza, La Fargena eta Elogio de la ociosidad beste bat. Hala diote, hemen, liburu hauetan, gure gizartearen benetako humanizazioa aisialdian, oporretan eta denbora librearen erabileran dago. Niri ez zaite lan egitea batere gustatzen, hala diote bi liburu horietan. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Como veo que ya estamos sin haber empezado hemen ari gara sare sozialetan, oraindik bozkatu gabe, baina sare sozialetan honi buruz hitz egiten, nik zer nahi dut, ez gira urriaren 12 defendatzen. Esaten ari garena da, gai hori ezartzeko modu bat badagola, eta hau ez dela foro egokia horretaz hitz egiteko. Izan gaitezen pixka bat zorrotzagoak gauzak esateko orduan, eta batez ere sare sozialetan. Guken zera diogu, hau ezartzeko bidea ez dagokiola pleno honi. Eta, espainolak garen edo ez, horrelako kontuak lekuz kanpo daude, guk ez dugu horrelakorik esan. Berriz ere azpimarratu nahi dut, guk ez dugu horrelakorik esan. Eta EH Bilduk oso ondo daki nola ezartzen den jaiegun hori, eta badaki oso ondo nora jo behar duen. Mi esker. Oie, Iturralde. Azkenekotik hasiko naiz, bai, nola aipatu gaitu zuen, bai, badakigu zein den bidea, baina badakigu mozio hauen indarra zein izan daitekeen simbolikoa baldin bada ere. Eta simbolikoki ere zuek, guk talde koalizioak, simbolikoki ere aipazezakeen Euskaldunen aldeko ezer. Aipatu ez duzunean mozio honetan, ezertxo ere ez duzu aipatu. Espainolen aldeko hitzak izan dituzue. Espainolen alde, edo behintzat, espainolek ala erabakitzen baldin dute, eurek espainoltasun hori babesteko eskubidea badaukatela. Eta hori izan da, zuek esan duzuena. Aipatu duzue baita ere, langileen estatutuak babesten dituela. Aipatu du baita ere, PSeko ordezkariak. Baina uste dut hori ez dela hemen eztabaidai daukaguna. Jaiegunak ez dira bakarrik estatutu horietan agertzen. Jaiegunak erabakitzen dira lehenagoko arrazoi batzuengatik. Eta kasu honetan, urriaren 12ko jaiegun hau, denok dakizue hemen Euskal Herrian arrotza zaigula. Eta arrotza zaigu orain dela 500 urtetik ona. Eta historia klaseak entzun ditugun bezala, historia klase bat enoa ematerani orain. Baina guztio dakigu orain dela 500 urte hemen zer gertatu zen. Indar bidezko eta armen bidezko inposaketa bat sortu zen, eta gu herri aske edo orain baino askeago ginen, herri bat ginen herri hartan, inposaketa bat edorri zitzaigun Gaztelatik. Eta hori guztio dakigu. Eta orduz geroztik ari gara inposaketari pairatzen. Eta orduz geroztik ari gara jaiegun arrotz hori nolabait ospatzen komatxo tartean. Guk taldeak berriro ere esaten du ia zelan ote dakigun getxostarrok jaiegun hori ospatu nahi dugun ala ez. Ez zaigulako galdetu, noski. Galdetu dio zaiegun, baina ez zaigu galdetzen. Eta hori da zuzen ere beste inposaketa bat. Baina nire galdera da eta gure galdera da. Galdetzen zaigu beste zer Euskaldun izateko jaiegun bat egon beharko litzateken ala ez, ala hori besterik gabe ezin da galdetu. Hau da, espainolak gara eta hori ospatzen dugu, eta nahikoa da horrekin. Ez da gure kompetentzia berriro ere, baina simbolikoki badauka indarrak getxoko udalbatza batek jaiegun arrotz izendatzea urriaren 12. Historiako klaseekin jarraituz eta PPko ordezkariak esan duenez, konparaketa bat egiten hasi da, eta konparaketak nekez eramaten gaituzte puntu egokietara. Baina ezin dugu pasa aukera hau
gogoratu gabe, bere alderdikideak orain dela egun batzuk zer esan zuen. Eta uste dut orain badela momentua horretaz hitz egiteko. Eta ari naiz, Jorge Fernández Díaz, barne ministerorak esan zituen hitzen inguruan. Arga esan zuen, orain irabazi nahi dugula, orain 40 urte genuen guda hori. Hori ere, nolabait, violentzia sustatzea badela deritzogu Euskal Herria Bildun, eta uste dut, gerra hura galdu genuen, edo gure arbasoek galdu zuten gerra hura, gure arbasoentzako lotxagarriare badela, halako hitzak entzun behar izatea. Eskerrik asko. Zuri. Paola Mieba, azkenengo txanda. Bai, eskerrik asko alkate jauna. A ver, a favor de vascos y vascas, podemos decir que estamos completamente... Euskaldunen alde, guztiz ados gaude kontsulta bat egitean, eta orain legebiltzarrean gaudela hitz egin ahal dugu ea modu egokia den jaiegunak horrela esartzea, kontsultak egitea proposa dezakegu, baina ez esan urriaren 12aren alde gaudela eta ez dugula ezer esaten Euskaldunon alde. Guk udal proposamen asko egin ditugu, baina hau ez da egokia hemen. Hau Eusko Legebiltzarrean aurkeztu behar da. Han hitz egin nahi baduzue, zerbait simbolikoa egin nahi baduzue, oso ondo, baina ez hartu gurekin. Izan ere, ez gaude ados hau hemen proposatzearekin. Ziurazki, funtzean ados egongo gara. Zuen mozioa da eta errespeta dezakegu, baina gure iritzia ere errespeta behar duzue. Agian ez gaude eroso esaten duzuenarekin, bakoitzak badakigu zein den bestearen jarrera. Eta ez dugu esan guketik Euskaldunen aurkako ezer, ez da espainolen aldeko beste ezer. Izan ere, jaiegunak esartzeari buruz ari gara. Egia da, langileen estatutuari buruz hitz egin dugula, baina beste batean ere langileen estatutua nola sortzen den hitz egin dezakegu. Esaten duzuen lehenengo gauza da, Getxoko udalak esan duela inposatuta dagoela egun hori. Gudaz hitz egin nahi baduzue eta Guardia Zibilaz hitz egin nahi baduzue ez nahi sartuko. Uste dut, hortik haratago joaten ari zaretela eta eztabaida alfer bat sortzen ari zaretela. Nik uste dut eskasa dela eta gauza asko uzten dituela bidetik. Zerbait proposatu nahi baduzue, gu zuen ondoan egongo gara, baina hau guretzat ez da egokia hemen. Oier Iturralde. Ara, iruditzen zait, eztabaida antzua dela horrela ibiltzea, eta uste dut oso argi geratu dela guk taldearen posizioa honen inguruan. Urriaren 12 jaiegun arrotza dela ez duzu onartzen. Nahi ala ez duzu onartzen. Eta hori da zuen posizionamendua. Jaiegun arrotza dela ez duzu onartzen. Espainiar estatuak inposaturiko jaieguna dela ez duzu onartzen. Ez duzu onartzen. Utzi langileen estatutuak alde batera. Utzi historia kontuak alde batera nahi baduzu ere. Baina badakizue ondo, nork ezarri duen jaiegun hau. Oso ondo dakizue, baina ez dugu nahi sartu zuekin eztabaidan. Gure helburua beste bada eta Getxoko gobernuari, Getxoko udal gobernuari eta hemengo talde politiko guztiei luzatua den proposamen bada. Ez baldin bada onartzen, bakoitza jakingo du zergatik izan den. Eta onartzen baldin bada, zorionak guztioi. Beste norbaitek, bestela bosketara pastuko inateke. Bosketara, beraz, mozioaren alde. EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, kontra, guk Getxo, sozialistak, Ciudadanos eta Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Eta urrengo ora pasatzen gara. 182. puntuan EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioa, sakabanaketari stop. Nerea Jarrubia, zurea da hitza. Arrastion. Ia, udal batza honetan eztabaidatu nahi dugu beste behin ere sakabanaketak preso politikoen zenide eta lagunengan eragiten duen oinasea. Astez aste adineko gizon emakumeak, haurrak eta gaixo dauden pertsonak beste askoren artean, 100 kilometro egitera behartuak izaten dira maite duten ama, aita, bikotea, zenidea edo laguna ikusi ahal izateko. Milaka kilometro, 11 ordu amai ezin kontaktu fisiko oro eragutzi egiten duen kristal baten atzean 40 minutuz elkar ikusteko. Gaia udalbatzara behin eta berriro ekartzen dugula esango diguzue, eta hala da. Baina giza eskubideen urraketek ez dute amaiera datarik.
Egunero, minutu oro, milaka pertsonen eskubideak urratuak izaten dira. Sakabanaketa kolektibo zabal baten errepresio makinaren irudi bihurtu dela. Iraieko lehenengo asteburuan, Guardia Zibilaren ibilgailu batek filmetan ohikoak izaten diren neutralizazio maniobra baten bidez, pistolak eskutan harturik, Kordoban espetzeraturik dauden presoak bizitatzera zijoan furgoneta gelditu zuen. Gidariak lurrean egon behar izan zuen armaz lepo zeuden poliziek ibilgailua miatzen zuten bitartean. Miaketa birritan egin zuten, tentzio handiko pasadizoa eraginez. Zoritzarrez, pasarte hau ez da salbuespen bat. Egunero, astebururo, tentzio eta arrisku handiko uneak bizi izaten dira errepidetan. Ehundaka lagun behartuak izaten dira, udako bero itogarriari edo neguak eragindako euri eta lurtei aurre egitera. Horiek, urduritasuna, nekeari eta Guardia Zibilaren kontrolek eragindako segurtasun faltari ere egin behar diete aurre. Hamarkadak dira Euskal Herriko askatasun prozesuarekin konprometituen dagoen kolektiboarekin amaitzeko asmoz, sakabanaketa politikoa martzan jarri zutenetik. Horregatik, aurreko guztiagatik, udalbatza honi eskatu nahi diogu zera. Kordoban espetzeraturik dauden senide eta lagunak bizitatzera zijoan furgonetak Guardia Zibilaren partetik sufritu zuen erasoa arbuiatu dezala. Eta barne ministerioari eta dagokionari mendekuan oinarritutako sakabanak eta politika krudelarekin amaitzeko eskatu diezaiola. Esker, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Bai, bueno, gure jarrera beti bezala hainbat momentutan adirazu dugun moduan, eta batzutan zuekin adostu baita ere, berdina da. Gure gizartean, giza eskubide guztiak defendatzeko konpromisoa sustatu egin nahi dugu, eta bultzatu egin nahi dugu. Beti ere, Espainiar gobernuari espetxe politika, bizikidatza politikaren zati bihurtzeko gonbidapena luzatu egiten diogu, eta ondorioz espetxe politika hori aldaraztea eskatzea. Espetxe erakundei presoak beren bizitokietatik hurbil dauden espetxetara hurbiltzea beti eskatu dugu baita ere. Azkenik presoei eta babesa ematen dieten erakunde birgizarteratzeko lege barruan aurreikusten diren urratsak ematen hastea eskatu egin dugu. Beraz, hori da gure jarrera, da hori da mantendu egiten dugun posizioa. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Susana Dekos. Zurea da hitza. Bueno, pues la verdad que como vosotros mismos admitís, Egia esan onartu duzuen bezala, berriz ere hemen dago. Nahiko errepikakorra da mozio hau. Zuek beti hitz egiten duzuen gauza beraz, eta gainerako herritarrak denbora daukasuenerako. Asko errepikatzen zarete. Guk gizartearen atal handi bat ordezkatzen dugu eta gogoratu nahi dizuegu zigorra betetzen dutela errudun aitortu dituztelako epaiketetan. Epaiketa horietan egon dira delituak egin dituztelako. Askok besteen bizitzaren aurkako delituak burutu dituzte. Gogorarazi nahi dizuegu neurri horiek ezarri direla pertsona horiek gizartean barneratzeko eta sakabanak eta politika ezarri zen etak egiten zuen indarra arintzeko. Askotan lortu da terrorista asko bandatik aldentzea. Eta baimen asko izan dituzte. Hamarkada batzuk pasa dira eta jardunten hasi zenetik. Ez gara disidentzia politikaz ari. Delitua ez baizik. Delitu horiekin familia askok senideak galdu dituzte. Hil zituztelako. Zer emango zuten haiek bidai bat egiteko, minutu bat eukitzeko eta berriz euren senideekin egoteko? Guardia Zibilaren jarduketari dagokionez, zer esango dut? Ez dut zalantzan jarriko, eta ez dut pentsatuko
handitu nahi duzuenik, gaia, baina filmetan bezala, bi bertsio daude beti. Hau, esan da, ez dugu mozioaren alde bozkatuko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, sí, hemos dicho de forma reiterada, como dice en la moción, que... Mozioan, esaten den bezala, askotan esan dugu, badakigula zein den presoen egoera eta dituzten zailtasunak. Hala ere, gogorarazi nahi dugu funtzionamendu modu honek ez duela babesik izango. Beti daukagulako arazo bera. Nik uste dut publizitatea dela, EH Bildu taldearen publizitatea. Eta ez erabaki bat lortzeko asmoa. Ez dugu zalantzan jartzen hau gertatu denik eta giza eskubideen alde gaude noski. Konpromiso hori daukagu betidanik eta ukitutako talde bat guregana etorri denean ez dugu inoiz ezetz esan. Izan ere, oso pozik gaude pertsona horiekin hitz egin ahal izateaz eta dituzten arazoak zuzenean ezagutzeaz eta parte hartu dugu beti. Baina uste dut hau ez dela modu egokia. Uste dut ez dela egokia hau beti eztabaidatzea osoko bilkuran. Denok ezagutzen dugu zein den talde bakoitzaren iritzia eta errepika dezakegu hilabetero. Baina ezin badugu erabaki bat lortu hemen badakizu ez egin behar den. Eskerrik asko. Arrastion berriz ere. Bueno, ondo esan duzu ez, askotan ekarri dugula olako mozioa, tankeranotako mozioak ekarri ditugula udalbatza honetara, helburu bakar batekin, posizionamendu politiko edo posizio politiko ezberdinetakoek bat egitea, sakabanaketaren aurkako diskurtzoarekin. Eta hori izan da zedea, ez besterik, ez aizkigulako bereziki gustatzen mota honetako mozioak, ez da astuna garelako, bai, izan gaitezke astunak, bai, baina ez horregatik. Eta, bueno, gure asmoa da, beti bezala horrelako tankera honetako mozioekin, jendartean gaur egun gertatzen ari den sakabanaketaren aurkako mezu hori ona ekartzea. Eta hori ikustaraztea hemen. Zer gertatzen da sarritan, eta hori da azkenengo hilabetetan probatu izan duguna, konprobatu izan duguna, ez dala, jendartean gertatzen ari den sakabanaketaren aurkako mezu hori ona ekartzen. Eta alderdiek zein posizio politiko ezberdinek ez dozuela zuen egiten mezu hori. Horregatik guztiagatik jarraituko dugu. Egia da, hemendik ez dugula sakabanaketa galduko, ez daukat inolako zalantzarik. Sakabanaketa askoz ere, azkenan estatuak berak aurrera eramaten duen politikaren parte bat da. Baina argi dagoena da, hemendik ere, mozio horren bitartez adierazpen komun bat lortu daitekeela. Ezin ditugulako ukatu, hainbat gauza gertatzen direnak, gure gizartean, gure jendartean eta gure herrian ere bai. Izan ere, 371 Euskal Herritar Euskal Herri 100 kilometrora egongo ez balira bezala ezin dugu jardun. Bai, ez da Euskal hoietatik 10 oso gaitzorik daudela eta dispertsatuta jarraitzen dutela. Eta ezin dugu ukatu ere, herri honetan 8 preso politiko daudela milaka kilometrora. Eta astebururo badoazela euren zenideak, euren lagunak, errepide hartu eta arriskuan jartzen dutela euren bizitza. Orduan, hori guztia ezin dugunez ukatu, jarraituko dugu, hiero ekartzen mozioak. Eta, publizitatearena ez dut uste inondik inora, marketing ikasketak eginda dauzkagunuk hemengook, bai, uste dugu, nolabait, beharrezkoa dela ere, udalbatza honek ekartzea, udalbatza honek adieraztea argi eta garbi dispertsioaren aurka dagoela, eta elkartasuna helarazten diela astero kilometro pila egiten duten familiei. Gero ere esan dute, ez? Hemen atzetik Alderdi Popularrekoek esan dute, goratu dute kartzela politika hori, baina astu zaie aipatzea, kartzela politika horrek ekarri dituen sari eta alde on guztien artean aipatu zaie hastea zenbat istripu egon diren,
zenbat zauritu eta zenbat hildako egon diren dispertsioaren aurka. Beraz, hurrengo baterako alde honen artean ere, ez dakit aipatu behar dituzuen horiek, edo aldetzar bezala, dinot, gauza guztiak egoteko. Eta bueno, nik esaten dizuet, eta oraingoan zine egiten dut oraingoan, gu baino askoz nekagarriagoa direla astero egiten diren bidaiak, bai? Estatuek Euskal Herritarrak jasartzeko, intimidatzeko ere horrelakoetan ere areagotzen da neke hori, ez? Eta hori da azken finean ere mozionen bitartez ekarri nahi genuena. Beraz, bueno, besterik gabe, bakoitzaren iritzi eta posizio argi geratzen da, nik badakit eta guk badakigu beste hilabete batzuetan saiatu garela horrelako mozioak aurretik lantzen beste alderdiekin eta alderdien erantzuna oso antzekoa izan da. Beraz, hori ere ez nuke inondik inora aitzakitzat hartuko. Besterik gabe, eskerrik asko. Paula Mieva. Esan behar dut, beti agertu garela sakabanaketaren aurka. Beti esan dugu gauza bera eta ez dugu arazorik, badakigu arazo hau gizartean dagoela. Eta bai, hau estatutik egiten da. Hemen, naiz eta gure jarrera erakutsi, gure iritzia da, bakoitzak bere iritzia dauka, eta gurekin ez duzue mozio hauei buruz hitz egin. Mozio askori buruz hitz egin duzue, baina mota honetako mozioi buruz ez dugu hitz egin zuekin. Agian beste talde batzuekin landu dituzue, baina ez gurekin. Horregatik, horrelako mozio bat ekartzen duzuenean, beti gogorarazten dut, gure taldearekin ez duzuela hitz egin, eta ez duzuela lan egin jarrera komun bat lortzeko. Badakigu eta ulertzen dugu zer esaten duzue, baina ez duzue gurekin hitz egin. Ez dakit beste talde batzuekin hitz egin duzuen, eta hala bada errespetatuko dugu. Aitortzen dugu, gizartean dagoen arazo bat dagoela, eta berriz esango dut sakabanaketaren aurka dagoela. Espero dugu ulertzea. Santiago Sainz utziko diogu, orain arte ez baitu itxaskatu. Bueno, nosotros como hemos venido ya manifestando... Askotan esan dugun bezala, honen aurka bozkatuko dugu. Badakizue zer pentsatzen dugun gai honen inguruan. Ez gara guda ideologikoan sartuko. Ez gara guda honetan sartuko, eskerrik asko, baina ez gara eztabaida horretan sartuko. Bai, Susana Dekos ere eskatu du hitza. A ver, en la cárcel de Córdoba, Kordobako gartzelan, si no estoy mal informada, informazioa okerez badago, etako 12 barkatu preso daude. Jon Igor Solana, Cariñano doktorearen hilketan parte hartu zuen, Sabio Sandinagak, Ortega Lararen sekuestroan parte hartu zuen, beste batek Miguel Ángel Blancoren baiketan, eta ez ditut guztiak aipatuko. Baina esan nahi dudana da, pertsona horiek erabaki zutela etan parte hartzea, talde terrorista batean. Eta imaginatzen dut, kontuan hartuko zutela, zeintzuk izango ziren haien ekintzen ondorioak. Ondorio horiek ez ziren izango haientzat bakarri baizik eta haien zenide eta lagunentzat ere. Beraz, uste dut, orain, ondorio horiek ordaintzen ari direla. Txefolanda. Astu zait. No, dio, como predisposición política y... Jarrera politikoa eskatzen duzue eta ez badugu zer esaten agian gaizki ulertuko duzue. Bi gauza esango ditut. Errepikatu ditugu aurreko mozioetan, baina ez da gauza bera. Sozialistak beti agertu gara osoko bilkuran eta beste erabide batzuetan ere agertu gara sakabanaketaren aurka. Esan nahi dut, Susanarekin ados nagoela, hobe da bizitatzea,
ezin bizitatzea baino. Baina ere esan nahi dut, beti komentatzen dugula gauza bat. Preso politiko horien izaera. Askotan aipatu dugu, ez dakit zer diren terroristak, delinkuente arruntak, baina nik ezin dut ahaztu Ramon Rubial izan zela, Gartzelan denbora gehien egon zen presoa. Bere ideiengatik egon zen espetxean. Eta gauza bitxiak dira horiek. Beraz, sozialistak bai sakabanaketaren aurka gaude. Sakabanaketarekin aldendu dira pertsonak. Gogorarazi nahi dut, sakabanaketa espetxe politika bezala estatuak asmatu zuela, popularrek gobernatzen zutenean, eta beste alderdi batek. Bere garaian agian zentzua zeukan sakabanaketak ez aldentzea, Susanak esan duenagatik. Etaren antolakuntzan indarra zuten eta hobe zen banatzea, ez koordinatzeko eta batera ez jarduteko. Sakabanaketaren gaia berria da, aldentzea alferrikako sufrimendua da, baina argi geratu behar da ez direla preso politikoak. Eta Guardia Zibilak furgoneta bat gelditzea ez dut zalantzan jartzen, baina orain jakin izan dut hori. Nik uste dut jarrera politikoa argi dagoela. Bai, orain bai. Nerea Gijarrubia. Eskerrik asko. Bueno, besterik gabe, ez naiz hartuko eztabaida antzuan, entzun dira ia posizio guztiak eta besterik gabe, nik esatea gauzatzu bet hori, preso horiek pairatzen duten dispertzioaz aparte, euren familiek ere pairatzen dutela zigor hori, zigor gehigarri hori. Beraz, kasu honetan familiek uste dudala, inondik inora ez daukatela ezer zor inori. Euren familiek eta eurak dira pairatzen dutena gehien bat, batez ere, astebururo dispertzio hori. Eta besterik gabe nik gukekoi esatea, ez? Nik badakigu askotan hurbildu garela zuen gana gai hauekin, eta zuen jarrera ona erakutsi diguzuela, landu duzuela, baina gero egia da, askotan abstenitu egin zaretela, ambiguetate eta ez definitze edo zehaztasun horretan mugituz. Beraz, guk esaten duguna da, eta izaera politikoari dagokionez, izaera politikorik ez balute agian hemen hurbil egongo lirateke. Beraz, sakabanaketaren kausa nagusia agian hori da, ez? Gatazka politiko baten ondorengo kausa edo ondorio politikoak ere eurak badirela. Beraz, besterik gabe, esatea jarraituko dugula ekartzen, gaia plazaratzen, gaia palestrara ekartzen, uste dugulako ere beste bide badelako ona gai honen inguruan hitz egitea. Eta horrela jarraituko dugu denok, edo behintzat ia denok, dispertzioari aurregin eta salatuko duen adierazpen bat osatu arte. Bitartean, horrela jarraituko dugu eztabaidatzen eta gaia ona ekartzen. Eskerrik asko. Beraz, bozketara partzen gara, mozioaren alde, Bildu, abstentzioak, jeltzaleak eta guk getxo, kontra, sozialistak, alderdi popularra eta Ciudadanos, beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Urrengora pasten gara, 183. puntuen Bildu altaldeak orkestako mozioa, udalkideentzako gabonetako hotzarak edekitzea. Ibon Rodríguez, zuria gaitza. Bai, arratsaldeon. Ia zein bezala, osoko bilkura honetara Gabon otarren proposamena dakartzagu. Egun ez dago nagusi eskuzabalak ematen duen aparteko ordainsaririk edo lan hitzarmenetan jasotzen den eta enpresa eta erakunde askotan 12 pagatan banatzen den eskubidea baizik. Hala ere, erakunde zein enpresa askotan ez da galdu Gabonetako otarra langileen artean banatzeko ohitura. Ez da Getxoko udaletxean ere. Izan ere, langile guztiek badute 100 euroko balioa duen otarra jasotzeko eskubidea edo horren ordez balio bereko deskontua Getxo Kirolak edo musika eskolako urteroko tasan. Langile guztiek duten eskubide bera da, kategoria edo soldaten arabera inolako berezitasunik egiten ez duena. Egia da batzuek nahiago luketela aparteko sari moduan jaso ordez oinarriko soldatan barneratua izatea kopuru hori.
Eta beste batzuek, berriz, 100 euro horiek aipatutako zerbitzuetan ezik beste udaltasa batzuetan deskontatu alizatea lehenetsiko luketela. Horiek sindikatuek eta langileek erabaki beharko lituzkin kontuak dira eta ez gara orain horietan sartuko. Dena den badago, udalangileria ez den kolektibo bat, Gabonetako otarra ere jasotzen duena. Gu, alegia, kargo publikoena, zinegotziok, gure ordainsaria ez gain, Gabonetako otarra jasotzen dugu. Gabonetan langileek duten aukera berdina dugu, 100 euroko balio duen otarra edo horren baliokidea jasotzeko. Naiz eta gurean, halako lan eskubidirek izdagoen. Horregaitik, honako proposamena luzatzen diogu osoko batzari. Aurreantzean ez da onartuko zinegotziak alkatea barne Gabonetako otarra erostera edo horren baliokidea eramatera zuzenduriko partidarik. Aurten partida hori aurreikusita egongo den heinean, aurreikusitako diru kopurua 2.500 euro alegia diru laguntza berezi gisa bideratuko da Bizkaiko elikagaien bankura. Eta hori da, eskerrik asko. Beste norbaitek. Iñaki Amorortu. Eskerrik asko. Bueno, comentar para nuestra votación en esta moción, pues que ya en noviembre... Gure bosketari dagokionez, 2015ean antzeko testu bat ekarri genuen osoko bilkurara, eta gure jarrera koherentea izango da, guztiz ados gaude mozioarekin. Ados gaude otsara horiek beste batzuei ematearekin, hau da, behar dutenei ematearekin. Izan ere, aurreko urtean otsarak Bankos de Alimentos elkarteari eman genien eta argi utzi nahi du zinegotziak kargu publikoak garela eta koherenteak izan behar gara. Beraz, behar dutenei eman behar diegu otsara hauek. Kobratzen duguna, zinegotzi gisa, albidetzen digu produktu horiek erostea, eta beste batzuek ez dute horiek erosteko gaitasunik. Hau, atzoa atera zen egunkarian, eta berri honek esaten du. Getxo, erosketa egiteko hiririk garestienetako bat da. Gogorarazi nahi diet beste alderdi politikoei eta hedabidei ere. Guk otsarak eman genizkiela eta gainera 460 euro baino gehiago ematen ditugula, hilero. Hau da, dieten soberakina da eta osoko bilkura bakoitzean dietak kobratzen ditugula. Ez inoiz SMI baino gehiago. Dietak 800 euro baino gehiagokoak dira eta 460 ematen ditugu hilero. Gainera, urtero ONG bati ematen diogu diru kopuruari. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bai. Santiago Sainz, zure da hitza. Bueno, me parece... Oso ondo iruditzen zait, oso laudagarria, hemen osoko bilkurara ekarri duzuen mozio hau, bai, prentsa oharretan eta kamaren aurrean oso ondo gelditzen da, baina uste dut demagogia hutsa dela. Izan ere, zuen ekintzak eta eskaerak analizatzen bat ditugu hemen plenoan, ba ez dira oso egokiak. Iaz, eskatu zenuten alderdien aholkolarien postuak kentzea, baina hortxe daukazue zeuena. Aurten eskatu duzue ordezkari guztien soldatak 125ean jaistea eta zeuena ez duzue jaitsi. Iaz ere, data hauen inguruan eskatu zenuten antzeko zerbait Gabonetako hotzaren kentzea. Eta guk ere elikagaien bankura bideratzen ditugu. Hala ere, hau plenora ekartzea erabaki duzue. Uste dut lehendakaritzako batzordoetara eraman behartzen dutekela hau alderdi guztien artean eztabaidatu dezagun.
aurrekontuak zuen laguntzaz onartu ziren, eta zuek orain esaten duzue partidak onartuta daudenez ezin dela atzera egin. Baina aurrekontuak negoziatzen ari zinetela esan zenezaketen baita ere partida hori kentzeko. Orduan, ez dakit zer esaten duzuen pleno honetan, egiten duzuena eta esaten duzuena kontraesanean daude. Nik neuk pentsatzen dut horrelako gauzen kontra baldin bazaudete, eta zuek udaltalde moduan jasotzen dituzuen hoien hotzara hoien kontra baldin bazaudete, egintzazue idazki bat esanez uko egiten diezuela hotzara hauei eta gainentzako privilegio hoiei. Eta guk iaz bezala abstentziora joko dugu eta aurten ere gure hotzara donatu egingo dugu. No me alargo más. Ez naiz gehiago luzatuko, mila esker. Zuri arte. Arratsaldeon, mila esker alkateana, baltzatu guzti. Bueno, argitu egin barko litzateke, bai otarrekin edo bai horren ordez eman ditezkeen euro horiek hartu ditzakezu eta hemengo osoko bilkura honetan zinegotzi askok bai zesta hori hartzen dutela eta oparitzen dutela edo beste bat pertsona batzuei ematen dutela aspaldianik. Ez da hemen batzuek esan dute zenbat egiten dute, baina aspaldianik zinegotzi batzuk horrela egiten dutela. Bai, nik gauza batek kezkatzen nau eta hemen agertzen den moduan, naiz eta gure kasuan halako lan eskuderik ez dagoen, ez dakit gero erderaz jartzen duen, aunque en nuestro caso no tenemos derechos laborales, hombre, yo creo que sí tenemos derechos laborales. Nik uste dut baditugula lan eskubideak. Ordaindu egiten digute, gizarte segurantzan kotizatzen dugu, baja eskubidea daukagu, eta, bueno, 100 euro hoiek, errententzio bat izaten dute, 2015ean hala egintzen, bai batzuk harritu egintzarete, baina hala da, egiaztatu egin dugu. Gutxienez, udal soldatapean gauden esunegotzien kasuan. Udal langileak bezala. Eta nik iaz bezala, esango nuke, eskubidei, privilegio deitzea, naiz txikiak izan, nahi izan ezkero, eraman ezazue negoziazio mahaira, itzein ezazue horretaz sindikatoekin, hori kentzeko. Baina, uste dut, mozio honetan, hori egiteko ausardia falta dela, iazkoan bezala, joan zaitezte sindikatuekin hitz egitera, komentzitu itzazue sindikatuak, eta jartezatela hori negoziazio mailaren gainean, eta jarraitu dezala bide normala. Eta gero berriz esango dut, badira urte asko, zinegotzi askok, saskioiek oparitu egiten dituztela, eta ez dute hori esaten. Norbaitek egin dezake horren propaganda edo ez. Ez dakit zer helburutarako. Ez dute gai honi buruz, besterik esango, uste dute ez duela merezi. Ibor Rodríguez. Bai, eskerrik asko. Egia esateko kontu hau ez da zein da donazio gehien emateko horren inguruko lasterketa bat. Ez da guk ekasko ematen duen, edo Ciudadanosek ere ematen duen, eta guk segiten dugun gure otarrekin. Baina ez dugu lertzen, zergaitik denok ematen baldin badugu otarrekortik, zergaitik gastatzen dugu udal aurrekontutik 2.500 euro urtero privilegiotan. Eta privilegioak dira. Privilegioak dira batez ere gu, zinegotziok ez garelako udal langileak. Ez da otarrak, baldin badira udal langilean eskubideak, hemen zinegotzi guztiok ez gara udal langileak. Badaude, zinegotzi batzuk udal langileak ez direnak, udal soldatarik ez daukatelako. Oier, Miguel, Susana, Enrique, Teresa, Nerea, Iñaki eta Susana, nik dakidanez. Ez dira, Susana igual bai. Susana ez barkatu. Ez dira udalangileak. Ez daukate inolako soldatarik udalaren gandik. Beraz, udalangile bezala zergaitik jasotzen dute otarra. Bestetik, zinegotxio gara herritarron ordezkariak, ez udalangileak. Eta ordezkari bezala alderatu behar ditugu gure eskubideak agian herritarrokin eta ez langileokin. Eta ziur nago, getxon badagoela, langabezian dagoen jendena ikotxu,
edo lana topatzen ez duen gaztea, edo gabonetan agian lortuko luken, edo lortuko duen bazkari arrun bat egitea, ez otar baten bitartez. Kontua da, otarra horiek privilegio hutsak direla, eta privilegio horri heltzen diozue, eta denok ados bazaudete, eta otarra hortik banatzen baldin baduzue, ez dakit zergaitik ez duzuen nahi, hau ezabatzea. Eta Santiagori esango diot, ez dakit, azken aldi honen ikusi duen bere burua Ciudadanoseko ordezkari bakarra Euskal Herrian eta horrekin ari dalako, baina azken argudioa nahiko parekoa izan da Andradek lehen hemen Twitterra aipatu dana, botatzen duena, Andraderekin bota duen argudioarekin, hau da, zergaitik ez dugu hori jarri aurrekontuen negoziaketan. Hombre, serio izan gaitezen. Otarrak kendu behar dira, 2005ko partida horrengatik jartzen baldin badugu 100 milioi euroko horrekontu bat edo herri osoko horrekontu bat zalantzan, bakoitzak neurtuko du bere seriotasuna ze maila daukan. Gure ustez, Getxostarron seriotasuna edo herri honen seriotasuna zuek aipatzen duzuen demagogia hutsa hori baino askoz ere gehiago da. Eta horregatik, ez dugu uste hori horrela egin behar denik. Eta orduan, aipatzen duzue hori, nik gogora ekarri nahi ditut, hemen gauza batzuk, 100 eurozari gara, aipatu zu nomina, banekin hori aipatuko zenuela, hau da, amendakan ni nire abenduko nomina, ni abenduan oparitu nuen nire otarra, momentu horretan harrera elkarteari eman genion guk, baina gure nominan bai sartzen direla 100 euro otarranena, agertzen da, baina jarraian kentzen dizkiate. Eta okerrez banago, gu guztion soldatak ez dira eskubide laboral batzuen emaitza, baizik eta askotan gustatzen zaizuen bezala, osoko bilkura honen erabakiaren emaitza. Osoko bilkura honetan erabakitzen dira zeintzu dira zinegotzi liberatuak eta zeintzu dira zinegotzi liberatuain soldata. Eta osoko bilkura erabaki horretan ez da aipatzen inondik inora otarren kontu hau. Hala ere, otarren beharrean gauden, ala ez gauden, argi usteko, gogorakarri nahi dut data batzuk, edo zenbaki batzuk. Alkateak, 78.000 euro, irabazten ditu urtean. Amengo zinegotziak jornada osoan daudenak, bai edozein taldetako bozeramaleak, edo gobernu taldean dauzenak, 76.000 urten gutxienez, horri batzutan gehitu beharko dizkiogu antzintasuna eta holako gauzak, zinegotzi arruntak 52.000 euro urtean, ni bezalako zinegotzi bat jornada erdian dagona, egunean 4 ordu egiten dut lan teoriaz, 26.000 euro irabazten ditut urtean, eta soldata ez dauzkaten zinegotziak irabazten dute 800 euro hemen orain egoteagatik, eta 100 euro juten diren bilera bakoitzagatik. Nik uste soldata horiekin 100 euroko otarra hori kentzea, elegoke bat ere txarto. Gainera, pizkat errespetu demostrazio bat izango lizateke herritarrentzat batez be, txarto pasatzen ari diren herritarrentzat. Gu, amengo zinegotziok, herri honetako zinegotziok, 1.000 euro, 2.500 euro gastatzea herriko horrekontutik. Hori aurten, lege aldi osoan, 10.000 euro, benetan da herritarrentzat guretzako irain bat, eta hori kendu egin behar da. Batzuek esango duzue, ematen duzuela han hemenka, aurrekontuetan nahi duzuena. Beste batzuek otarra etxera eramango duzue, auskalo beste zenbait privilegioekin. Baina otarra, zinegotzion kasua, privilegio da, onartezinezko privilegioa. Eskerrik asko. Bozketara pasatzen gara, mozioaren alde. Eskatu, bai, Raquel González. Buenas tardes. Arratsaldeon. Ibon, esan dizute dagoneko. Otarreak kendu nahi badizu, soldatak kendu nahi badituzu denak, privilegioak irutzen mazaizkizu, udaltaldearekin negoziatzera zoazenean, konsultat eskatzeaz gain, bentarekin zer egiten den ikusten den, eskazazu hori denak kentzea, oso erraza da, baina, klaro, horrela eginda, moziori gabe gelditzen zara argazkirik gabe, eta horrela etzenuke aukerarik izango, esateko ze solidarioak zareten, eta zeinek ematen duen gehiago. Garrantzitsuena, aurrekontuak dira, zeuke esan dezu, ze seriotasunarekin hartzen
dugun bakoitzak aurrekontuak. Emaiozu seriotasuna eta eskazazu negoziazioetan zaudenean otarrien kontu hori kentzeko. Eta orduan bai eskuratuko duzu sinesgarritasuna otarrien kontu hori kentzeko eskatzeko orduan. Iñaki Morortu. Eskerrik asko. Bueno, nada, Bueno, Ignacio, iaz bezala sindikatuen gana bidaltzen gaituzu. Getxon ia 7.000 pertsona daude pobreziaren atalasetik behera bizi direnak. Eta komentario horiek jende honentzako irain bat iruditzen zaigu. Ez nuen pentsatzen Alderdi Popularrari ezer esatea, baina bueno, zenbaki batzuk komentatu nahi nituzke. 60.000 euro Alderdi Popularrekoak, beste zinegotziak, beste milaka euro. Kalkulariak ere aintzat hartu behar dira. Administrari batenak, 27.000. Guztira, 1.400.000 den bat urtean, eta hori dietak aintzat hartu gabe. Soldatarik hartzen ez duten beste bi kontzejal hoiek eramaten dituzten dieta hoiek. Eta niri hitz bat datorkit burura. Soldaten kontua guztia lehenengo plenoan aurrera atera zen, hain zuzen ere Alderdi Popularraren baiezko boto batengatik. Badakizu ez zer datorkidan burura ikusten dute duenean zenbaki hauek, zuek udalera lapurtzera, espoliatzera etortzen zaretela. Eta, elite estraktiboen kontzeptua uste dut zuentzat oso aproposa dela. Eskatuko nizueke beharrik handiena dutenekiko elkartasun keinu bat izan dezazuela. Chef Holanda. Ignacio ha dicho muy bien lo que ha dicho. Ignacio esan du ondo, baina Iñakiren azkeneko parte hartzeak sumindu egin nau. Baina, erantzun baino lehen. Oso kezkatuta utzi nau mozioaren testuak eta Iñakiren parte hartzeak. Politikariak ez gara langileak, ordezkari politikoak gara. Eta gero mozioan dio ez daukagula lan eskubiderik. Nik, zur eta lur gelditzen naiz baieztapen horiek irakurrita. Nik uste dut hor atzean dagona da batzuek zabaldu nahi duten ideia bat. Politikariak gizartearen parasito nolabaiteko batzuk garela. Eta denak, udala espoliatzera etortzen garen batzuk garela. Eta Iboni esango nioke, dietak eta soldatak plenoan onartzen direla, eta IRPTA ere bai, eta lanbide sustapena ere bai. Horiek guztiak osoko bilkuran onartzen dira eta horrekin lotuta doaz soldatak. Eta batez ere gehien haserrarazi nagoena. Iñakik lehen esku hartzean esan duen bezala. Getxoko supermerkatuak garestienak direla. Eta pobreziaren atalasaren azpitik bizi direla 7.000-8.000 pertsona. Eta hori otarren kontuarekin konponduko degula, niri Gurutze Gorriko Andreak ekartzen dizkit burura. Hori karitate hutsa da. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Lehengo eta behin, zen barut, egon naitzela begiratzen nun jartzen duen mozioan, guk ez dauzkagula lan eskubiderik, ez dut topatu. Esaten dugu, udal langileria ez dugula konsideratzen. Udalek ordaintzen digu gure soldata, udaletxeak ordaintzen digu, baina nik bilatzen ari naz, baina, dena den hemen, argi dagoena, izugarri estimatzen duzuela zesta horiek. Antza denez, jamoia egongo da primerakoa edo antzako zerbait. Ez daki zer, baina uste dut Alderdi Popularreko ordezkariari gorra edo Alderdi Popularren askotan egoten dira horrela. Hasiera eta esan dugu, hau ez da zesta zein eman eta zeinek ematen du zesta hori donazioan, hau ez da karitatea egiteko gauza bat, hau da normaltasunera abiatzeko pauso batzuek. Eta normaltasuneko bide horretan ez da logikorik, gu, zinegotziok, herritarron ordezkaria garenok, ez dugulako inolako
azterketarik egin hemengo langileak izateko eta gehien jota, printzipioz 4 urtetarako langilea garenok, gu zinegotziok zergaiti daukogu eskubide hori kalean dagoen edozein herrita ez daukana. Eta kontua ez da 100 euro diren, 2000 euro diren edo 5000 euro diren otar bakoitzeko. Kontua da otarra bera. Euroa bakarra balitzere gauza berdina izango litzateke. Kontua ez da dirua. Hala ere, Rakeli, esan bar diot, nik ez dakit bera negoziatzen duenean ze uste duen, baina berriro esango diot. Guk negoziaketaetan sartzen garenean gauza batzuk eskatzea ditugu eta gauza batzuk lortu eta beste gauza batzuk ez. Horrela egiten dira negoziaketan. Lehen pasatu dizkiate Rita Barberaren soldata, egian bertara heldu nahi duten otarra. Baina kontua da, negoziaketa horretan, ez dugu zalantzan jarriko negoziaketa oso bat, gure privilegioengatik. Guri ematen dizkigu zuen privilegio horiek eta hartu behar ditugun privilegio horiei egiten diogun erabilera argi daukagu. Baina esaten duguna da, zergaitik ez ditugu privilegio horiek kentzen. Eta berdin dio zenbat da dirua, argi dago ez dugula pobrezia konponduko 2.500 eurorekin. Baina behintzat, kalean dagoen hilabete bukatzeko zailtasuna dagoen edonori ez diogu inolako irainik egingo. Eta gero gaineraz diogu eskatuko, boskatzera etortzea mesedez, Ibon, zori galditu dituzu, minutu mesedez, mi esker. Beste norbaitek. Iñaki Morortu, eskenako txanda. Eskerrik asko. Bueno, nada, pues comentar un poco, reiterar lo que ha comentado Ibon. Ibonek esan duena errepikatzea, keinu egokia litzateke hemen eserita gauden politikari guztion aldetik. Eta Txefo Landari erantzun nahi nioke. Txefo, iraultza bat abiaratzen nahi balin baduzu, zergaitik ez duzu bihar bertan egiten guk egin dugun gauza bera, edo Paula Miebak lehenengo egunean egin zuena, hau da, soldataren erdiari uko egitea. Zuk lasai asko egin dezakezu, eta diru hori bideratuko dugu ekintza sozialetara, edo, baina soldata horren 100 behar baduzu, hainbesteko beharra balin baduzu, bazer egingo diogu. Baina jakintzazu aukera hori badaukazula, bihar bertan, gaur bertan, irtetean paper bat bete eta jarri. Nire soldataren erdiari uko egiten diot, eta idazkariari eman. Eta horrela iraultza bat abiaraziko duzu. Ez dakite nahikoa argi geratu da, baina berriz esango dut. Guk hilero osoko bilkuren dietetatik 460 euro donatzen ditugu gutariko bakoitzak poltsa batetara, eta gero gobernuz kanpoko erakunde bati ematen diogu. Mila esker. Txefo Landa. No, una idea solo. Ideia bat, besterik ez. Iraultza egitearen hori... Bueno, Bueno, dar un pasito adelante de la revolución no es dar una cesta. Baina iraultza bat astea ez da otarra bat ematea. Adibidez litzateke Espainian ezkerko gobernu bat eratzea, ezta? Hori pausoka hasizkero. Eta hor, aukera bat galdu duzu, eta hor nik ere egiten diot, nire karpen bat nire alderdiare, hilero 500 eurotik gora, ze hori ere gobernuz kanpoko erakunde bat da. Beste norbaitek? Alguien. Bosketara partzen gara, mozioaren alde. EH Bildu eta guk getxo, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta horren gora pasatzen gara. 194. puntuan Ciudadanos udal taldeak aurkeztutako mozioa maskotentzako hilerria sortaraztea. Santiago Sainz, zure da hitza. Arrastion danei. Bueno. Moción para la creación de un cementerio de mascotas en el municipio de Getxo. Exposición de motivos. Es innegable que la
Ezin daukatu gizartean animaliez daukagun ikuspegia aldatu egin dela denbora igaroala. Gaur egun oso ondo dakigu gizakiaren eta bere maskotaren arteko bizikidetzak erraz antzeman daiteken maitasunezko lotura eragiten duela. Jolaskidea da, babesa eskaintzen du, laguntzen du eta etxe bizitzan segurtasun handiagotzen du, azkenean familiakide bihurtzeko. Maskotarik eduki duen edonork eta multzo horren barruan getxotar asko daude. Badaki udal talde honek zer esaten duen animalia horiek eskaintzen diguten laguntasun desinteresatua goresten dutenean. Asko ematen digute eta trukean gutxi edo ezer ere ez digute eskatzen. Pertsona hobeak egiten gaituzte, umeei partekatzen eta arduratsuagoak izaten irakasten diete, eta bakarrik sentitzen diren pertsona askorentzat bizikideak dira. Hori dela eta gure ustez animaliak ohoratzeko ahalegina egin behar da, tamalez gure artean ez daudenean, eta betiko atseden hartzeko lekua eman behar diegu. Bestalde, udal talde honek ziur daki gizartean hilerriaren kontzeptua aldatu egin dela. Erlijio kutsuko hilerriaren ideia gainditzen ari direla. Hala, askorentzat hilerria hitza izaki bizidunek atseden hartzeko zentzua du, inolako kutsu erlijiosorik gabe. Ciudadanos Getxo udal taldeak testu honekin zera proposatzen du. Maskoten hilerria deiturikoa sortzea, gure auzokideek lagun izan dituzten maskoten gorpuak edo errautsak utzi ahal izateko. Ziur dakigu hilerri hauetako bat sortzeak getxotarrei onura bikoitza ekarriko diela. Izan ere, maskota bat hiltzen denean, jabeak heriotzagatik sufritu ez ezik, gorpuarekin zer egingo duen dilemari ere aurre egin behar dio. Hori dela eta, atseden hartu ahal izateko eta gainera, bere udalerrian bertan, tamalez egoera horretan egongo denari oso baliagarria izango litzaioke. Horrez gain gure iritziz, mozio honen edukia kolektibo guztientzat pozgarria izango da. Baita getxoko animaliazale guztientzat ere. Horrez gain, maskoten hilerri batek, neurri handi batean, ingurumen araudia modu eraginkorrago batean betetzen lagunduko lukeela uste dugu. Osasun eta higiene publikorako eskakizunak betez, zehazki animaliak edukitzeari eta babesteari buruzko udal ordenantza. Halaber, etxe animaliaren galera sufritzen ari direnak kontsolatzeko helburuarekin ere egiten da. Azken finean, maskota galdu berri duten jabeei udal zerbitzua eskaini nahi diegu. Bestalde, hilerria onartzea eta irikitzea zein onuragarria izango litzateken azpimarratu nahi dugu. Izan ere, Getxo Euskadiko lehen postuan jarriko luke zerbitzu horiei dagokienez, Bizkai osoan horrelako hilerririk ez baitago. Azkenik, udal talde honek, bestalde, nabarmendu nahi du animaliak errespetatzea eta zaintzea garatuen dauden gizarteen berezko ezaugarria da. Hala, maskoten hilerria haienganako errespetuaren eta zainketaren seinale da. Hori guztia dela eta, udal talde honek erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalerrian maskoten hilerria egitea. Bigarrena, kokapena, tamaina eta gainerako baldintzak aukeratzeko irizpide eta txosten tekniko egokiak hartuko dira kontuan. Beste norbaitek? Eduardo Andrade. Mi esker, alkate jauna. Nik txakurtxo baten jabe eta, naizenez, oso pozik nago mozio honekin. Segurazki txakurrak edo animaliaren bat daukagunak bakarrik ulertuko dugu hemen esandakoak, bestei behar bada erokeria bat irudituko zaie. Nik segurazki erabiliko nuke horrelako hilerri bat, baina eta politikari eta baliabide publikoen erabileraren arduradun naizen aldetik eta nire txakurrari barkamena eskatuz, ezin dugu babestu mozio hau. Uste dut badaudela Getxon beste lehentasun batzuk. Naiz eta neuri ikaragarri gustatuko litzaidaken eta erabilera egingo nuken. Baditugu baliabide batzuk, baina oso baina egoera oso txarrean, eta uste dut badaudela herri honetan beste lehentasun batzuk. Beraz, abstentziora joko dugu. Andoio, zure haitz. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes. Bai, arratsalde on guztioi, eskerrik asko alkate jauna. Nik Andrade jaunak esandako antzeko zerbait elkarren prestatua. Uste dut baliabide publikoak mugatuak direla, eta,
uste dut hau batez onartuko genukela denon artean pertsonentzako hilerria oneratzea. Zoritxarrez, aurtengo aurrekontuan ez dakabitzen, behar bada urrengoan. Bestalde, nik animalia zaleen elkarteekin hitzagiten dudanean eskatzen didate bizi kalitatea hobetzea, hondartzan paseatu ahal izatea, eremu publikoak izatea, maskotak korrika egin eta ariketa egin ahal izateko. Nolabaiteko diru laguntza izango luken ospitale bat sortzeko eskaera ere iritsi zaintzaigu. Ze askotan animalia bat izateak eta behar bezala zaintzeak eskatzen dituen gastuei aurre egiteko egoera txarrean egoten dira. Hori guztia aintzat hartuta abstentziora joko dugu. Mila esker. Txef Holanda. Eskerrik asko. Me alegro mucho. Pozten naiz, Alderdi Popularreko ordezkoak badu bere bihoznoa. Azken urteotan gizarteak animaliei buruz daukan iritzia asko aldatu da. Indarrean dagoen legea 83koa da. Eta hor gutxieneko esparru bat sartu zen. Geroztik, denbora asko igaro da eta animaliak izatearen joerak ikaragarri egin du gora. Ikaragarri hazi da batez ere txakur kopurua Getxoko udalerrian. Gaur egun 8.000 inguru dauzkagu erregistratuta. Beraz, gure zensoan 8.000 txakur daude. Beraz, Getxoko etxe bizitzetan maskota kopuruak gora egin du eta kontzientzia sozialak ere gora egin du. Eta, termino eztabaidagarria den arren horrela erabiltzen da sarri, txakurren eskubideak. Geroztik dekreto ugari, agindu ugari eta reglamendu anitz garatu dira animaliak edukitzeari buruz. Eta badabat nahiko interesgarria. Arriskutsuak izan daitezkeen animaliak edukitzearen joerari buruzkoa, zen modan jarri da. Batzuetan labrador edo beste snuffer edo horrelako txakur arraza batzuk modan jartzen dira eta badirudi arazoak sor daitezkela hortik. Eta testu inguru horretan, sentsibilizazio soziala eta reglamentazio marko horretan, Getxoko udalean, ez dakit, Santiagok esan ohi duen bezala, eredu edo, baina gure politika nahiko aurreratua eta konprometitua da animalien babesarekin. Eta ez zaituztet aspertu arazi nahi, kasuak aipatuta, behar bada, adibidez, lehengo astean, polizia municipalak animaliei emandako tratu txar kasuren bat zegoela eta 2 irtera egin behar izan zituen. Ez ditute kalen zenbaki eta izenak esango, baina gero kasu horiek ez ziren benetako tratu txar kasuak izan. Baina etengabeko ahalegin bat egiten du udal honek, nolabait esatearren, udal albergean edo txakurtegian. Galdutako animaliak jasotzen diren leku horretan. Badugu webgune bat, beste erakunde batzuen webgunetara lotura da dutenak, eta hor adoptagarri diren animalien kopuruak edo lekuak edo horrelako informazioa agertzen da. Eta uste dut gure jarduketa eredugarria dela. Eta bada kasu bat, areetako ambulatorioan higiene arazo bat egontzela eta. Bat gatoz mozioaren atzean dagoen ideiarekin, inork ezin du auzitan jarri pertsona baten eta maskota baten artean nolabaiteko maitasun lotura bat sortzen dela, bakoitzak baloratuko du nahi bezala. Baina muinera jota gure inguruan badago animaliak errausteko aukera. Eta hori taldekakoa egin daiteke, baina badirudi hori ez dela oso gustagarria, edo banakakoa, eta badirudi Ciudadanosek
proposatutakoarekin bide honek balukela lotura. Banakako errausketa horrek bideragarria egiten du gero kutsatxo batean animaliaren errautzoiek jaso eta gero bakoitzak egoki iristen duen hori egiteko. Niri neuri eta hemen gauden noi iruditzen zaigu nahiko despedida egiteko modu duina dela. Eta izan ere pertsonei ere gero eta gehiago egiten zaio horrela. Lur emateak gero eta gutxiago dira eta gero eta gehiago errausteak pertsonen kasuan. Bizkaian bakarrik 2 enpresa badaude horretara eginkizun hori betetzen dutenak. Ez ditut izenak emango, baina norbaitek nahi baldin badu animalia erraustu, kutxa batean jaso eta aukera badauka noski modu pribatuan. Eta Eduardoak esan duenaren harira. Lehengo aurriko plenoan mozio bat onartu genuen, ez hau batez, EH Bilduk abstentziora jo zuen, gizakien hilerriaren mantenuari dagokionez. Eta pleno hartan esan zen, beharrak zehaztuta zeudela, eta, nahiko garestia zela. Hainbat eraikin oneratu behar ziren, nitxoak, sarbideak, kapera bera, eta hori, erabilera erlijiosoa edo zibila izan, berdintzen. Hau da, gizakien hilarria oneratu beharrak, ez dugu honekin elkarren kontra jarri nahi animalien eta pertsonen hilerriena. Eta ez ditugu inondik ere banalizatu nahi, pertsona batek, animalien jabeak, bere maskotekiko dituzten sentimentuak. Hori norberak bere modura biziko du. Esan nahi dudana da, besterik gabe, batzuetan, eta Andradek esan du, eta bat nator, lehentasunak ezarri behar direla politika publikoetan. Batzuk oso beharrezkoak dira, premiazkoak eta berehalako esku hartzeak eskatzen dituzte. Ez dugu uste kasua denik, eta udaltaldea ez dago ados orain, bertan, animalientzako hilerri bat sortzeko bideak egiten hastearekin. Ez da ingurumen edo beste sail baten lehentasunetan sartzen. Beraz, kontrako bozka emango dugu. Santiago Sainz. Simplemente eskerrik asko guztioi, arreta handiz entzuteagatik, eta eztabaida hau ireki nahi genuen. Sozialistak esan duen bezala, gutxi gora bera, 8.000 txakur ditugu, Getxon. Eta jabeei un zerbitzu bat eman aldiegu. Horren bidez, gure animaliaren errautzak edo gorpua jarri ahalko dugu. Eztabaida irekitzea beharrezkoa iruditzen zitzaigun, eta herritarrek jakin dezaten zerbitzu hauek daudela beste udalerri batzuetan. Gukek eta Alderdi Popularrak esandakoaren harira, Getxoren lehentasunetan ere pentsatzen dugu, eta baita herritarren lehentasunetan ere gogorarazi duzue urriko mozioa. Baina horrez gain, hilabete horretan, hirigintza batzordera ekarri genuen gaia, eta adierazi genuen hilerriaren egoera zein zen, eta horri buruzko informazioa ere eskatu genuen. Oso triste jartzen gaitu, oraindik hilerria egoera horretan egotea. Horregatik, mozio honen bidez eskatzen dugu udal hilerria konpontzeko. Ahalik eta lasterren izan ere, uste dugu beharrezkoa dela herritarrentzat eta baita alderdi politikoentzat ere. Gainera, eskerrik asko, esan nahi dizuet, zuen hitzengatik, abstentzioa bozkatu dutenei ere, eskerrik asko jarrera erakutsi duzuelako. Bozketara partzen gara, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu, Alderdi Popularra kontra, jeltzaleak eta sozialistak behaz bertan geratzen da. Mozioa eta
amaitzen dugu mozioekin eta sartzen gara galde eskeen esparruan. Bakizue, zinegotxe badeko zuela aukera alkateari zuzenean eskeren edo galderen bat egiteko, beraz, eske galderen bat baldeko zue, hauxe da, momentua. Iñaki Morortu. Eskerrik asko. Señor alcalde. Alkate jauna, uztaileko osoko bilkuran, Ciudadanoseko ordezkariak eske bat egin zizun. Irailean, alderdi politiko guztiei helarazteko aurrekontuen proiektua 2017 urterako, horrela landu ahalko ditugu. Eta horri buruzko legea bete ahalko dugu. Iraia ia bukatu da eta oraindik ez dugu aurreproiektua jaso. Beraz galdetu nahi dizut foru arau hori beteko duzun. Edo legeak esartzen duen bezala proiektua jasoko dugune eranskin guztiekin eta informazio guztiarekin urriaren 15 baino lehen. Eskerrik asko. Bai, ez dut ulertzen galdera nondik datorren, azken batean erantzuna bere momentuan eman nuen erantzun berbera da. Hau da, ari gera eta bertan esan nuen uztailan ari gera aurrekontuen proiektua lantzen, izatez oso aurreratua dekogu, eta amaituta dekogunean, noski aurreko proiektuarekin egin genuen bezala, alderdi guztien eskutan jarriko dugu, dokumentazio guztiarekin, eta zabalduko dugu negoziazio epe hori. Beraz, niri behintzat arduratzen zaidana ez da EPen gauza, bai, importantea da, ze ahalik eta lasterren egin behar diogu aurre erronka honi, nahi baldin badu aurrekontu horiek indarrean egotea 2017 urtean, baina niri gehiegi arduratzen zaidana da alderdi edo udal talde politiko guztien erantzuna. Eta guk eri dagokionez, espero dut aurten aurreko proiektuen negoziazioaren erantzun berbera ez jasotzea, ze zuen erantzuan benetan oso decepzionantea izan zen, bere momentuan. Eskatu zenuten epeak eta eskatzen dozu epeak betetzea behin eta berriro, eta gero zuen erantzuna benetan penagarria da. Ez dozue gero benetako negoziazio bat egiten, ez daukazutelako borondate, edo behintzat ez dozue borondate hori adierazten, eta bakarrik nolabait gauza orokor batzue jasten edo usten dituzue maigainean, baina hori ez da, aurrekontu negoziazio bat denok dakigun moduan, eta horrek adierazten du zeneukatela akordio batetara llegatzeko borondatea. Beraz, nik espero dut, orain bai, guk getxoren aldetik bai borondate hori ikustea, nabaritzea eta behintzat lana egitea akordioaren alde. Ez genuen lan hori ikusi inundik ere. Nik uste horrekin erantzuna dagola zuen galdera. Beste norbaitek? Paula Mieba? Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, tenemos otra... Beste galdera bat daukagu. EH Bildurekin sinatutako aurrekontu erabakiari buruzkoa. Edabidei buruz hartu zenuten erabaki bat, eta hausnarketa horren arabera EH Bildurekin ados zeundeten. Reantolakuntza hori helaraziko diozue alderdi guztiei edo gobernu taldeak oposizioko taldei ematen dien informazioa horien babesaren araberakoa izango da. Bueno, horrek adierazten du berriz ere negoziazioak duen indarra, ezta? Argi dago, akordiotara llegatzen baldin bagera, akordio horiek bete egiten ditugula, eta hori da gure borondatea eta gure alegina, eta nik berriz ere animatu egiten zaituzte, eta akordioen bitartez zuen proposamenei aurre egiteko aukera hori zabaltzeari ere. Kasu honetan bete egingo dugu noski sinatutakoa, hor gogoeta bat agertzen da, baina edozein kasutan
behin eta berriro esaten dizuet, badaukazue batzorde informatiboa, mahai gainean jartzeko nahi dituzuen zalantza edo gogoeta edo proposamen guztiak. Hilero egiten dira batzorde informatibo horiek eta nahi baldin bauzu arlo honetan lan egin, badekozue aukera. Hori ez da aurrekontuen akordioetatik bakarrik zintzilikatzen, badekozue aukera batzorde informatiboan nahi dituzuen gaiak mahai gainean jartzeko. Beraz, nik animatzen zaituztet, eta alde horretatik gogoratzen dut nik dakidanez komunikazio arloko arduraduna Amaia Agirre hain zuzen pasatu indela batzorde horretatik eta alzaldu induela komunikabideen inguruko guk egindako gogoetak eta zeuen esanetara edo zeuen galdetara egon dela, beraz, badeko zoe aukera eta guk bete ingo dugu EH Bildurekin sinatutako akordioa noski, beraz, gogoeta hori nik uste dut guztion eskutan egongo dela. Bai, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Hacer un ruego. Eske bat egin nahi dut. Uste dut ezin dugula erantzun, baina eske bezala esango dut batzordean Amaia Agirrek esan zigula prozesua abian zegoela eta komunikazio planari buelta bat ematen ari zitzaiola eta alderdi politikoei helaraziko zigula gogoeta hori. Beraz, eskatzen dugu helarazteko proposamen bat ote dagoen jadanik EH Bildurekin sinatutakoaren arabera egingo dena eta hori eskatzen dugu dagokion batzordean egiteko eta udan emango zitzaigun informazio hori emateko eskatzen dugu. Eskerrik asko. Kike Prada. Eskerrik asko. Alkate jauna. Permítame un minutu labur batean azalpen bat emango dut eta gertakari bat azalduko dut. Abuztuan jakin izan genuen Sopelako udalak erabaki zuela barinatzera ezingo zela ibilgailuz sartu bertako enpresak ez baziren eta hori arazo bat izan zen Getxoko enpresaburu batzuentzat. Guretzat erabaki arbitrario bat da eta ez du zuzenbidea betetzen. Horrela, Sopelako enpresen alde egiten da eta beste enpresa batzuei oztopoak jartzean datza. Esaten da, erabakiak hartzean ezin dela oztoporik jarri beste enpresa batzuei. Beste aipu bat dago, direktibaren beste arau batean, eta hauxe da esaten duena. Arbitrarioa da, legezkotasuna betetzen ez duena. Eta araututako jarduketa baten aurrean araua urratzen denean. Guken, gai hau kezkatzen gaitu. Eta gure helburua da gai hori konpontzea. Beraz, uste dugu bidea dela akordioa eta ulertzea. Beraz, jakin nahi genuke, kudeaketaren bat egin den Sopelako udalaren aurrean, erabaki arbitrario horren aurrean zerbait egiteko. Bueno, esta es una cuestión de la que tenemos conocimiento. Gai horren berri izan dugu, baina abuztutik baino lehen. Kiroleko arduradunak Álvaro Gonzálezek egoera horren berri izan zuen eta uste dut maiatzetik gure kezka helarazi diogula Sopelako udalari kontu honi dagokionez. Hau da, sarbideari buruz hartutako erabakiak kezkatzen gaituztela. Sopelako udalarekin harremanetan egon nahi zuzenean, eta ados gaude lankidetzan hartu behar dugula erabaki hori. Hau da, baliabide naturalez eta horien aprobetxamenduaz ari gara. Eta itsasoko kirolei buruz ari gara. Eta nik uste dut horren inguruko erabaki guztiak bion artean hartu behar direla. Ez zait bat ere gustatzen erabaki baztertzaile hau. Eta Sopelako udala horrekin ados dago. Egia da, hausnartzen ari direla, erabakiei
buruz, eta zalantza batzuk aurkeztu nizkien lege esparruari buruz. Esan zidate legezkotasun txosten baten zain zeudela eta espero dut horrekin gai hori konpontzea eta barinatzerako sarbidea albidetzea. Argi dago posiblea bada. Hau da, mundu guztia sartu halko da edo inorrez. Keskatzen jarraituko gara eta horren inguruko galderak egiten jarraituko dugu. Berriz ere esan nahi dut, baliabide naturalak ditugula, kostaldean gaudela eta hondartzak ditugula eta horietan surfa egin daitezkeela eta hori sustatu daitekela enpresen eskutik eta horrela jarduera ekonomikoa sorrarazi aldela. Beraz, hori denon artean hartu beharreko erabaki bat da eta denon artean adostu beharreko zerbait. Nik uste dut lankidetza hori abian dagoela eta lankidetza horretan lan egiten jarraituko dugula eta badakit laburra dela, baina eske bat da. Bide horretan bagaude, espero dugu isunak geldiaraztea eta surf eta parapente enpresei isunak jartzeari ustea. Zerbait gehiago? Ematen dugu osoko bilkura honen gai zerrendari eta bete egiten dugun bezala auzoki dagokietan da txandartzea, bete egiten dugu arnasartzeko pixkat etentxo bat. Ez dakit auzokien artean horbaitek hitzartu nahi baldin badu, bai bat badago, behaz 10 minutuko tartetxoa egingo dugu eta gero bueltatzen gara, bale? Mila esker.
maitu bat artea eta hitza eskatu duzu, behaz, zurea da hitza, ergurtzen baldin bazeran mikrofonora, beti egiten dugu moduan eskatuko dizugu esatea norzaren eta etortzen baldin bazaren elkarte baten izenean edo partikularki zu bakarrik. Bai. Bueno, Miren Bego Madariaga naiz, eta elkarte batetik nator, Andramariko auzo elkartetik. Esta asociación quiere pedir una aclaración. Elkarte honek argibide batzuk eskatu nahi ditu Askorriko obrei buruz. Kirol zentro gisa. Babestutako natura inguru batean dago, Barinatzetik oso hurbil. Hondartza oso garrantzitsua da Barinatze guretzat. Proiektu horren arabera, kirolari garrantzi handia ematen dio. Ez dugu zalantzan jartzen kirola egin behar denik, eta hori sustatu eta bultzatu ere egin behar da. Baina, konplexu horretan, skate pista bat egongo da, aterpetxe bat, zagardotegi bat, taberna, eta aparkatzeko gune handi bat. Gure ikuspuntua ez da berbera. Guretzat ingurumena oso garrantzitsua da. Dirudienez, udalari ez zaio hainbeste inporta. Pura Vida Askorrik lan egiten jarraituko du instalazioak hasteko eta urtero hasteko. Horrela errokodromoa, tirolinak eta bare egongo dira bertan. Zertan bihurtuko da hemen daukagun biriki gutxietako bat? Faduran kiroldegia daukagu eta kirolgune bat eta narriatzen ari da. Ziur aski kudeaketa ez delako egokiena. Logikoki ez naiz uretako kiroles ari. Eskola bat dago Sopelan. Eta zerbitzu hori eman alzaie bi udalerriei, bi udalerriek hala nahi badute. Gainera, arrotza egiten zaigu plan orokorra onetsita ez egonda udalak baimentzea konplexu horren eraikuntza. Eta osterantzean ez dira beste obra batzuk baimentzen, adibidez, baserriak birgaitzea gune berean. Beste eraikuntza batzuk eta bar. Herritarrak bere garaian hirigintza plana ukatu zuten. Eta hala ere pronostikoa bete da. Eskerrik asko. Bueno, primero que lehendabizi ez dakit ze harreman daukan hirigintza proiektuak, alkate honek indargabetu zuena, alkatetzaren dekretuaren bidez, kirolarekin lotutako ekimen baten arabera, ez dauka harremanik egoitza garapena jarduera ekonomikoaren garapenarekin. Kirolarekin lotutako jarduera ekonomikoa, beraz ez dut harreman hori ulertzen. Bigarrenik, bi araubide guztiz desberdinak dira. Etxe bizitzek araubide bat bete behar dute, eta baserriek baita. Eta Getxo Andramarin eraikuntzek ere lizentzia batzuk bete behar dituzte, eta lizentzia horiek orokorrak dira. Gainera, esfortzuak egin ditugu, ahalik eta gehien lusatzeko legezkotasuna, eta ahalik eta malguena izan dadin. Eta familia bakarreko etxe bizitza horiek, baserriak eta egokiak izan daitezen, eta lizentziak bete ditzaten. Osoko bilkuran ados egon gara lege hori lusatuko genuela eta ahalik eta malguenak izan zitezen, baina hori guztia lege esparruaren barruan. Beraz, araubideak guztiz desberdinak dira, ezin dira alderatu eta ez dira batere lotesleak. Aipatzen duzun jarduerari dagokionez, jarduera hori indarreko legerian esarritakoaren arabera garatzen da. Behin-behineko baimenak ematen dira, legean esarritako arauak betez eta gobernu gisa ikusten duguna da,
Oreka mantendu behar dugula, ingurumenaren ezaugarriak mantentzearen, eta jarduera ekonomikoak bultzantzearen artean. Guk uste dugu udalerriko jarduera ekonomikoa eta hori garatzea garrantzitsua direla eta krisi ekonomikoari aurre egiteko modu positiboan aurre egin behar diogula jarduera ekonomikoa eta beraztasuna sortzen duten jarduerei, baina hori beti legezkotasuna betez. Eta beti ingurumenari buruzko legeak eta arauak betez. Gainera, kontsultatu nahi baduzue, espedientea hor dago, eskuragarri dago, eta ikus daiteke izapidetu dela, eta beti bete duela legezkotasuna. Oreka hori kontuan hartuz, uste dugu jarduera hori onuragarria dela udalerriarentzat. Izan ere, adierazi den bezala, balio horiek aprobetxagarriak dira eta Getxoko enpresaburuek eta ekintzaileek ere baliatu aldituzte. Ekintzaileen alde gaude eta uste dugu oreka lortu behar dugula ingurumenaren eta jarduera ekonomikoa sustatzearen artean. Gainera, indarreko legeria betetzen da eta hori guztia kontuan hartuz, jarduera eta konplexuaren eraikuntza onartu dugu. Ulertzen dut ados ez egotea, eta ulertzen ditut zuen keskak eta informazioa eskatzea ere ulertzen dut. Nola garatuko da eta nola bilakatuko da jarduera hori? Ekimena pribatua da, ez udalarena. Beraz, ekimen honetan aurre ikusten dena, hala badagokio, udalari jakinarazi beharko dio, eta udalak aztertuko du, legezkotasuna betetzen duen aztertuko du, eta udalaren interes orokorra errespetatzen den aztertuko da. Hortik aurrera, eskuragarri egongo gara, informazio gehiago emoteko, edo dena delakoa. Baina ekimena pribatua da, ez da udalarena eta etorkizunerako helburuak eta abar haien kontua da, haiek definituta izango dituzte, baina ez da gure kontua. Guk ekartzen dizkiguzuen proposamenak aztertuko ditugu eta errepikatuko dut beti bezala legezkotasuna errespetatzen dela. Baita ingurumenari dagokionez ezarrita dagoen legezkotasuna ere. Eta krisi garaietan uste dut garrantzitsua dela ekimenak sustatzea eta jarduera ekonomikoa eta aberastasuna sortzen dituzten ekimenak bultzatzea ere. Orain ekintzaileak deitzen dira eta lehen enpresariak ziren eta horiek babesten ditugu. Beti ere legezkotasuna errespetatuz, baita ingurumenari buruzko legeria ere. Eskerrik asko.